Kaixo, egunon, aulki jokoan jolastu dugu pixka bat, eta hasi, egingo gara. Ongi etorri, aurtengo topaldira, dakizuenez gaurko saioa galdera batetik abiatzen da. Zein da euskaltzaleon rola kulturgintzan? Badakit aurkezpen bideoan gaizki esan nula, baina inor ez da perfektua. Galdera horri erantzuna ematen saiatuko gara gaurkoan, edo gutxienez gai honen inguruko hausnarketa bat egiten. Horretarako, euskalgintza eta kulturgintza elkarlotzen dituzten Euskal Herri mailako bi esperientzia interesgarri partekatuko ditugu zuekin, eta bitartekaritza eta komunikazio estrategikoaren eremuko eragileak izango ditugu baita, praktikotasunean gurean izan ditzaketen moldaera eta aukeren berri emateko. Baina topaldiari hasiera emateko, Kike Amon Arrizi emango diot hitza, euskaltzalea, kulturtzalea eta euskaltzaleen topaguneko lehendakaria da. Bera, orain dela 10 urte nere nagusia zen, gaur ere bai. Beraz, aurrera Kike. Eskerrik asko, Mirari, egunon guztioi, egunon. Gaur Bilborrokera hurbildu zareten hoi, edo streaming bidez jarraituko gaituzun hoi. Batzuk hala erabakita eta beste batzuk COVID-aren eraginez. Ongi etorri guztioi, eta espero ezagun egun mamitsua eta trinkoa izatea gaurkoa. Lehenik eta behin, gaurko eguna posible egin dutenei eskerrak emanez. Hasi nahi nuke ez, batetik hizkuntza politikako sailburu ordetzari, eta bertatik gurekin dugu gaur Estibalitz Alkorta, euskera sustatzeko zuzendaria, baita Bizkaiko Foru Aldundiari, eta bertatik etorri zaigu, Xabier Arauzo, euskera zuzendaria, eta Gipuzkoako Foru Aldundiari batetik, eta baita ere soziolinguistika klusterrari. Kulturgintzan euskaltzale, zein da euskaltzaleon rola kulturgintzan, ez? Hauxe da, aurtengo topaldirako aukeratu dugun izenburua. Eta nik uste berau jorratzeko leku ezin egokiagoan gaudela gaur, Bilborroken, areto ederro honetan. Euskara elkarteak eta topagunea sortu ziren momentu beretik heldu zioten kulturgintzari. Eta uste dut hori ez dela kasualitatea izan, ja hasiera beretik izandako autokonstiente baten ondorio baizik. Gure ustez, euskara eta kultura bata besterik gabe ezinezkoak liratekelako eta eluketelako etorkizunik izango. Halaxe jarraitzen dugu sinisten eta halaxe jarraitzen dugu kulturgintza lantzen gure erakunde guztietan. Euskal kulturgintzako sormen lana loratzen ikusi dugu azkenengo 10 aldietan. Sortzaile bikainak ditugu gurean eta esan genetzake kalitateko ekoizpena eta askotarikoa dugula hainbat disiplinatan, literaturan, musikan, bertsolaritzan, zineman, antzerkian. Gero eta obra eta eskaintza gehiago ditugu gurean, eta gero eta euskarazko obra eta eskaintza gehiago ikusten dugu kaleratzen. Baina, hori horrela bada ere, ezin dugu katu gure mugen jabe ere bagarela. Hiztun komunitate ondorrosoa dugu, baina mugatu ere bai. Badakigu nekez helduko garela hizkuntza handi eta erraldoiek dituzten eskaintza kopuruetara edo eskaintzaren barietatera. Gure neurriko euskal kulturgintza osasuntsua eraikitzetik hasi behar dugu. Beste inongo hizkuntzak eskaini ezin duen horretatik, hain zuzen ere. Topagunetik iruditzezegu kulturgintza erdigunean jarri behar dugula eta erdigunean jartzen jarraitu behar dugula. Horretarako, sortzaileek behar dituzten lan baldintza egokiak, sustapen politikak, azpiegiturak eta sare egokiak ezinbestekoak izango dira. Lana duintasunez egina ahal izateko. Hurrengo katebegia plazan dugu. Plaza, erakusleio, pantalla, sare eta bozgorailu gehiago behar ditugu sortzaileentzat. Topagunean, azken hamarkadan, horretan jarri dugu indar gehien. Sortzaileen lanak ezagutaraziz, gertuko ekitaldiak eta harreman sareak antolatuz, eta ezagutaraziz, eta ikusleak elkarregana hurbiltzen ahalegin duz. Baina horrek guztiak alperri dira hartzailerik gabe. Eta hor dauzkagu galdera nagusi batzuk ere. Nola erakarri ikusle gehiago euskarazko kulturgintzara, nola lotu irakurle eta entzule gehiago, nola sortu kurtuzarre gehiago, plazak bete eta sorkuntzak bere zikloa bete ezan, ez? Eta erronka handia dugu horretan eta horretarako sustapen lana ezinbestekoa izango dugu.
Kultur industriari buruzko datuak jarraitzen ditugunok, kezkaz bizi dugu sektorearen errealitatea eta bereziki euskarazko ekosistemarena. Eta amaitzeko, topagunean egiten dugun gogoetatik zenbat gako aipatuko ditut. Euskal kulturgintzaren garapenerako estrategia eta politikak ezin dira eraiki hizkuntza nagusien kultur industriako parametro berdinetan. Gure partida komunitate gintzan jokatzen da. Ekosistema propioa eraikitzean beste inongo hizkuntzak eskaini ezin duen horren lanketan. Gure partida auzolanean ere jokatzen da. Une honetan kultur eragileen alegina sakabanatuta daude. Indar gutxi, ahulezi asko eta dispersio ikaragarria dugu gure artean. Aurrera egingo badugu, artikulazio gehiago behar da eta ditugun plataformak eta indarrak ondo baliatu du ditugun erronkei erantzuteko. Eta euskal kulturgintza osasuntsu batek ezinbestean administrazioaren engaiamendu sakona, konplizitatea, bultzada eta elkarlana eskatzen ditu. Hizkuntza politikaren kasuan maiz esan izan dugun bezala, euskalgintzaren, eragile sozialen eta instituzioen elkarlan eta konpromiso sendo batek bakarrik lort dezake euskal kulturgintza sistema osasuntsu bat. Espero dezagun goiz emankorra izatea eta ekarri ditugun galderak baino gehiagorekin bueltatzea etxera. Eta aldala, errezeta eta ideiaren batekin ere bai. Eta orain, hitza emango diet, Xabierri eta Estiri, Esti, egian zure hitza. Eskerrik asko, Kikike. Lehenengo eta egunon guztioi, da eskerrak eman ere antolatzaileei, jardunaldia antolatzagatik eta gonbitea luzatzagatik, bai. Zein da Euskaltzaleon rola kulturgintzan galderari erantzuten saiatuko zate, gaur, hemen, jardunaldian. Nire aldetik gai honen inguruen ekarpen edo hausnarketatxo bat egiten edo zuekin partekatzen saiatuko naiz. Ikusi dugu euskara eta kultura nola banatu egin diren bereziki azken belaunaldi honetan, euskara alde batetik hizkuntza politika eginez, kultura bestetik kulturari lotutako politikak eginez. Banaketa horrek ekarri du gure kasuan, hizkuntza gure politiken objektu bihurtzea. Askotan eta askotan kultur ekosisteman kokatu gabe. Korpusaz eta estatusaz aritu gara, eta aritzen gara oraindik ere, eta ez bere dimensio soziokulturalaz. Eta ez dugu kokatzen kultur praktikak jakinetan. Gure lema nagusi bat izan da euskalduna izatea dela euskara duena. Eta euskal herria dela euskaradunon herria. Euskarari begira jarri gatzaizkio, eta ez euskaradunon kulturari edo gure kulturei. Kontuan hartu behar dugu, nire ustez, kulturak ematen diola gizataldeari bere dimensio soziokulturala eta emozionala. Nor izate hori. Eta euskara dela dimensio horren emaitza agerikoena, ikusten den hori. Gure komunikazio molde ikusgarriena da hori, hitzaren bidez egiten den hori. Baina, euskal dantzen bidez ere komunikatzen gara, gorputzaren bidez, edo lur honetakoa diren kirolaren bidez ere bai. Edo gaur egungo kulturgintza berria ere ahaztu gabe ez. Beraz, kultura euskararen oinarrizko elementutzat hartuta, agian euskararen biziberritzea eta bere politikak beste modu batera ulertu eta ekiteko bideak zabalduko genituzke. Beraz, hona hemen nire galdera. Kulturatik begiratzen den hizkuntza politikara jauzia egingo bagenu, zer? Edo egiten dugun hori kontzienteki kulturaren begiradatik egingo bagenu, zer? Gure rola, nire ustez, begirada aldatzea. Kulturaren emaitza gisa ulertzea, euskararen biziberritzea. Beraz, hiztun komunitatearen bizitzeko moduetan jartzea begirada. Eta euskara zaintzetik, euskaradun komunitatea zaintzera pasatzea. Hori izan daiteke gure rola. Hoi da, nire hausnarketatxoa ez. Baina, luz eta zabalitzaiteko aukera izango duzuenez, onaino nire hausnarketa. Eskerrik asko, Esti, eta orain Xabier Arauzoren txanda. Ongi etorri, Xabier. Bai, ongi etorri. Eskerrik asko gonbidatzeagatik. Igartan da, leku aldaketagatik, ze gai landuko dugun gaur. Aurreko diseinu bietan egon ginen okerrezpanago EHUren Bizkaia aretoan, eta leku aldaketak beragia iradokitzen dau gaia ezberdina izango dela, ezta?
eta kokapena bat atorrela gaiarekin. Gure sailari dagokionez, kultura eta euskera eskutik doaz. Sail beraren barruan dago, beha ganera kultura arlotik edo kultura zuzendaritzatik, euskarazko kultur sorkuntza sustatzen da. Gure zuzendaritzari dagokionez, guk ere sustatzen dugu gure interbentzio edo politiken bidez, horren adibide bat da topaguneagaz daukagun Udagoineko ostera. Baina, esan gurotena da, sail berean kokatuta egonda, kulturatik bertatik euskararen dimentsio edo variabile hori kontuan hartzea errazagoa dela, eta egiten dela. Hiru kontutxo bakarrik komentatuko dut labur-labur. Urte honetan, interesekoak izan aldiren, hiru asmo, hiru lerroren barri. Bata da, azkenen urtetan ibili gara, gure eragin esparruko edabideakaz, euskarazko edabideakaz, kezkatuta, euren sendotasuna ziurtatu nahirik. Proiektu komunikatibo moduan. Eta aurten, heldu nahi dutzegu euskalgintzari. Nahi dugu euskalgintza arloko zentzu zabalean esan da. Gure eragin esparrua ez da bakarrik irabazi asmo gabeko euskal elkarte horiek. Ez bada IKT-etan dabizenak edo bestelako esparrutan, baina beti be euskara helburu moduan. Asmoa daukagu topaguneaz batera, holako topaketa batzuk edo praktika ona konpartitzeko eta aurrera egiteko esperientzia batzuk martxan jartzeko. Bestalde asmoa daukagu zentzu berean, bai, eta testu inguru horretan, euskalgintzan inguruko gida fiskal eta lan arloko gida osatzeko, horretarako topagunea eduki nahi dugu bide lagun, eta hori ze, eta hirugarrena Udagoineko ostera. Udagoineko ostera pasadan urtean diru laguntza izendun moduan sartu gendun jagura horrekontuetan, aurten behala da, esan nahi doana da, proiektua beraia topaguneagaz batera lantzen dugula. Espero dugu aurten presentziala izatea zelainko zalantza edo oztopo barik. Eta beste barik, gaur protagonista ez gara nazni, ez gara gu, orduan, saioa probetzuzkoa izan dadila eta beste barik. Eskerrik asko, Esti eta Xabier, eta aurrera egingo dugu. Eskerrik asko. Eta eskerrik asko, hain sarrera laburra egiteagatik, badakigu, hitzeitea gustatzen zaiela baitare, baina beraiek esan duten bezala protagonistak gaur beste batzuk zarete. Euskalgintza eta kulturgintza bateratzen dituzten esperientziei buruz aritu natzaizu elentxiago, eta kasu honetan, azken urteotan, Elgoibarko Izarra elkarteak herrian, Elgoibarren bertan, euskara eta kulturaren inguruan abiatutako hausnarketa prozesuari buruz arituko gara. Eta horretarako, Imanol Larrañaga eta Gorka Arrese gonbidatu ditugu, eta Holtzara ere gonbidatuko ditugu. Ongi etorri.
Egun on, denoi, hortik behetik entzuten, amendik goitik jarduten, baino hobeto egongo ginake, baina bueno, topaguneko lankideek hona etortzeko gonbitea egin zigutenez, besteok ere eskean sarri jarduten dugu eta eskaintzen ere jakin egin behar du eskatzen duen horrek. Egun on, bai hemen bildu zeaten hoi eta baita ordenagailuen beste aldean zaudeten guztioi ere. 2019ko abenduan jaso genuen Elgoibarko euskalgintza eta kulturgintza artikulatzeko proposamena. Digitalidadea enpresako Gotzon Barandiaranek jarri zigun mahai gainean, eta hasiera baten harrituta geratu ginen, bai Elgoibarko udala eta bai Elgoibarko izarra. Aurkezleak esan dio Elgoibarko izarraren kontu bat dela, baina ez da gurea bakarrik. Elgoibarko udalak eta Elgoibarko izarrak elkarlanean eta batera egin dugun zerbait dara. Esan dizuet, harrituta geratu ginela, guk Gotzoni beste enkargu bat egin geniolako. Eta enkargu horren, lan enkargu horren berri ematera etorri zenean, esan zigun Elgoibarri haundira joteko ordua iritsi zitzaiola, iritsi zaiola. Egenekien oso ondo haundira jote horrek zer esan nahi zuen, musean ez gera sarri jardundakoak, baina enbiduari eustea erabaki genuen udalak eta Elgoibarko izarrak. Gotzonek esan zigun urrengo zeregina zela Elgoibarko kulturgintzaren da euskalgintzaren diagnosia sakon bat egitea, eta aurrekontua ere zenbatekoa izango zen aitatu zigun. Udalak zorionez onartu zuen aurrekontua, eta ate guztiak irikita geratu ziren nolabait Elgoibarko euskalgintza eta kulturgintza bateratzeko, artikulatzeko, txirikordatzeko prozesua martxan jartzeko. 2020ko otsaila izango zen, Gotzonek esan zigunean, diagnosia lan hori Gorka Arrese izeneko batek egingo zuela. Garai hartan ez genuen Gorka Arrese zeintzen ondo egia ezagutzen, baina ez genion traza txarrik hartu. Nundik zatorren jakinda, piezarik txarrena ere etzela izango pentsatu genuen. 2020ko otsaila izango zen, gitxora bera dena prestatzen hasi ginenean, eta ez dago esan beharrik 2020ko martxoan zer etorri zitzaigun. Hor ikuste zaitu edanok buruari hola egiten. Horrek desente eragin zion diagnosia lana egiteko erari, desente baldintzatu zuen, baina aldamenean daukadan beste pieza honek asmatu zuen egoerara moldatu eta egin beharrekoak ondo baino hobeto egiten. Berak azalduko digu, diagnosia lan horrek, liburu zuria, Elgoibarko euskalgintzaren da kulturgintzaren liburu zuria izendatu genuen lan horrek, lan hori nola egin zuen, ze ondorio atera zituen, eta ze proposamen egin zizkion Elgoibarko herriari. Beraz, lehen aitatu dizuedan ez ezagun hori gaur egun lagun ere bada, inok ez daki zenbat ordu sartu genituen distantziatik hori bai, telefonoz berbetan, eta berak azalduko digu liburu zuriaren gaineko informazioa eta bestelakoak. Organismo biziak eta konplexuak dira hizkuntzak. Sormen gaitasuna dute. Artelanak eta aurkikuntza zientifikoak eragiten dituzte. Kultura zirraragarriak oxiganatzen dituzte hizkuntzek. Kulturaren arloan garatzen eta agertzen dugu gure nortasuna, bai individuala, bai kolektiboa. Ispilu publikoa da kultura.
Kulturaren bidez, aztertzen eta epaitzen ditugu munduko injustiziak eta kalteak. Ispilu kritikoa da kultura. Kulturak kohesionatu eta sendotu egiten du herria. Kulturak argitu, berritu, osatu egiten du hizkuntza. Kultura da euskararen lurralde aberasgarri eta atseginena. Munduko pertsona guztiak berdina gara. Baina, bada, gu bereziak egiten gaituen zerbait. Euskerak egiten gaitu, bereziak munduan. Euskerak bakarrik. Euskerazko kulturak. Egun ondan hoi, Gorkarrese naiz, batzuek behar bada ezagutuko nauzue Susa literatura argitaletxeko editoria izan nintzelako urte luzez. Behar bada beste batzuk ezagutuko nauzue kazetari izan nintzelako argian, eginen, egunkarian, berrian. Eta, bueno, hemen nago, digitalidadea izeneko kultur zerbitzuen enpresa batek, lan zail bat ipini zidalako duela 2 urte. Eta horren berri ematera nator. Ya está. Vale, oso ondo. Imanoli gabe ez nukeen ezer egin ahal izango Elgoibarren. Bueno, gaur esaldi bakar bat aurkeztera etorri naiz. Eta da, hangoiko hura. Euskararen erabilera ez da zabalduko kulturaren praktika bizkortzen ezpada. Kulturaren ekosistema eragile ugariren multzoak osatzen du, badakizue, sortzaileak, interpretariak, antolatzaileak, kulturzaleak, edabideak, erakunde publikoak, merkataritzak, industriak, eta bar. Elgoibarko izarrari eta Elgoibarko udalari esker, liburu zuria izeneko egitasmo kolektibo bat egiten hasi ginen, lehen urrats bat, 2020 urtean. Asmoa zen, hauxe, Elgoibarko euskalgintzaren eta kulturgintzaren egoeraren diagnosi bat egitea. Diagnosi bat zer da? Ezagutzearen akzio bat egitea. Beraz, Elgoibarko euskalgintzaren eta kulturgintzaren egoeraren ezagutzera iritsi nahi genuen, eta 2 helbururekin. Lehen helburua, egoera bera deskribatzea, eta ondorio batzuk ateratzea. 2020ko martxotik uztailera bitartean egin genuen lan hori 5 hilabetetan. Eta liburu batean jaso genuen deskripzio osoa. 180 orrialde ditu, oso luzea da. Liburu normala balitz, erdika bat hartuko luke beraz, 300 bat orrialde jasoko lituzke, eta hemen saiatu gera, liburu zuri honetan saiatu gera Elgoibarren euskalgintza eta kulturgintza zertan diren deskribatzen. 2. helburua zen, deskripzioa egin ondoren, euskararen eta kulturaren praktikan diharduten eragile guztiak elkarren artean harremanetan jartzea. Hori urrian egin genuen, egun betez, egun oso bat pasatu genuen Elgoibarko institutu batean, makina errementaren institutuan, eta egun osoko ekitaldi bat egin zen, jende andana batekin, ez naiz gogoratzen zen bat izango ginean, 60 piku, 70. Eta hartara, lehen fase bat, Elgoibarko euskalgintza eta kulturgintzaren egoera zertan den diagnosia egitearen lehen fase batean osatu genuen. 2. urratsa da betegabe gelditu zaiguna. Eta behar bada 2. zatia da benetan egitea tokatzen zaiguna, benetan egitea nahi genuena.
eta lortu ez duguna momentuz. Eta da, ekintza kolektiboen programa bat adostea eta idaztea, alegia. Eragile guztien artean elkar ezagututa, jakinda nork zer historia duen, ze baliabide dituen, ze aurrekontu, zenbat jende, elkarte bakoitzak edo norbanakoak direnean bakarka, denen artean adostea herriarentzat, euskalgintzarentzat eta kulturgintzarentzat programa bat. Eta programa bat idaztea. Berdin du, ez dira urrutira joango. Horri bat pasau duzu. Atzera egin mesedez, horri atzera bat, bai. Ez? Bai, ondo. Eskerrik asko. Diagnosi hori osatzeko, 38 elkarrizketa egin dituen. Erakundeak eta elkarteak eta taldeak ziran 28 eta 10 ziran norbanakoak. Zer esan nahi du horrek? Herriko edabidea, Barren, edo Elgoibarriko Izarra bera, musika eskola, arte eskola, musika banda, musika taldea, txaranga, dantza taldeak, zinekluba, liburu denda, liburutegi, antzokia, musika, euskaltegiak, ikastetxeak, ludoteka, gaztelekua, udaleko euskera eta kultura sailak eta bar. Eta gero, norbanakoen artean, badakizue, idazlea, musikoa, bertsolaria, hizkuntzalaria, filosofoa, jostuna, oso garrantzitsuan ere ustez. Bai, dudarik gabe, denok jantzita gaude. Animalia bakarra, jastea premiazkoa duena. Eta prozedura zein izan zen, aurrena bakoitzaren lan espazioa ezagutzea. Zuk ezagutzen ez baduzu nork non lan egiten duen, ze taldek ze espazio betetzen duen bere jardunean, nekez egingo duzu haren ezagutza. Orduan, lehenik egin nuen, Elgoibarko zinegotzi batekin, udaltzain gora joan ginen, eta giltza mordo bat hartu genituen, eta herriko toki guztiak ezagutzera joan ginen. Berak ere ezagutzen ez zituen toki batzuk ezagutu nituen, eta badakit, badirela toki batzuk oraindik Elgoibartarrek ere ezagutzen ez dituztenak. Eta hala, 2 maratoi egin genituen, leku guztiak ezagutzen, nik ezagutu nintzen, antzerki taldea non zen, eta ze espazio erabiltzen zuen, ze biltegi zuen, edo dantza taldeek, berdin musika eskolak erraldoia da. 4-5 pisu ditu, 2 astensore, komunak mordo bat. Halaxe aurrena, bakoitzaren lan espazio ezagutzea izan zen, prozeduraren lehen urratsa. Eta ondoren, 38 elkarrizketatu hoiei, galdetegi bat pasatu nien, 40 galderarekin. Beraz, lana oso exigentea zen. 40 galdera ez nola nahikoak, eta orduan bakoitzari denbora asko eskatu nion. Garai hartan, nire asmoa zen, buruz buru egitea, galdera erantzunen jasotze hau, etzen posible izan, eta bakoitzak bere etxean eta telefono bitartez eta horrela osatu genituen galdetegi hauek. 50 galderak 3 multzotan antolatuta daude. Lehen multzoak adierazten du nor den nor, alegia galdetu nien nor zara zu. 2. galdera zen zertan diharduzu kulturaren praktikan. Ze elkarrizketatu dituen guztiak eta ez dut esan, astu egin zait esatea, denak ziren euskaldunak eta denak ari ziren euskarazko kulturaren praktikan. Alegia, euskaraz ari ez zirenei ez nien galdetigirik egin. Alegia, helburua baitzen euskalgintzaren eta kulturgintzaren, euskarazko kulturgintzaren egoraren diagnosia egitea. Orduan, galdetu nien, ez zenbat eta nola erabiltzen zuten euskara, baizik eta zertan ziharduten eurak kulturaren praktikan. Orduan horrek esan nahi zuen, kontatu zizkidelatela jarduerak, datuak, datak, aurrekontuak, kopuruak, era askotako kopuruak,
lokalen dimensioak bezala zenbat bazkide ziren edo zenbat taldekide ziren. Baliabide zituzten, ze tresnak, zein ziren proiektuak, zenbat ekitaldi izaten zituzten, eta norbaitek argitalpenik bazuen ere argitalpena ere bai. Eta 3. multzoan sartzen ziren, zein dira zure sentipenak eta pentsamentuak. Hau da, zein da zure funtzioa, edo zure elkartearen edo zure taldearen funtzioa, zein dira lorpenak, ahalmenak, zalantzak, abeziak, helburu betegabeak, premiak eta etorkizuneko asmoak. Hartara beraz, 50 galdera oso komplikaturekin, zentziloak eta oso xumeak ziren galderak, baino erantzunak beti segitzen zuen sintesia eta datua biltzea, 1900 erantzun jaso genituen. Eta hartara gelditu da nolabait, inoiz baino deskribatuagoa nolakoa den euskararen, euskalgintzaren eta kulturgintzaren egoeraren praktika, egoeraren diagnosia, kulturaren praktikaren bitartez. Eta liburuan jasota daude 50 galdera hoiek erantzun dituzten, 38 taldeen eta norbanakoen izenak, bai eta beren erantzun guztiak, batzuk besteenak irakurtzeko, ezagutzeko eta trukerako lehen pausua emateko. Ondoren, gure lana izan zen, 1900 erantzun horietatik ondorio batzuk ateratzea eta proposamen batzuek egitea. Beraz, ondorioak asko atera zitezkeen, guk laburtu genuen eta sintetizatu genuen 12 esan dezagun ondorio nagusitara, beste batzuk ere atera zitezkeen noski. Eta hemen aurkeztuko dizkizu eta haietatik 12 denboraz ere ez geralako sobran. Lehen ondorioa izan zen musikaren eta dantzaren espresioak direla jendetsuenak Elgoibarren. Musika eskola, musika banda, txaranga, danborrada, txistulariak, dantza eskolak, dantza taldeak eta abar, hoiek hartzen dute tokirik handiena ez bakarrik ekitaldiko puruz, baizik eta entseguz eta ikaslez eta interpretariz eta abar. Eta orduan konturatu ginen doinuzkoak eta gorputzezkoak zirela jendetsuenak, baina, klaro, horiek ez dira hitzezkoak. Eskolak ematen dituzte euskeraz, bai dantzazkoak eta bai musikazkoak, baina musikaren praktikan putz egiten zuten batzuek, beste batzuek biolina jo edo teklatua jo edo danborrak eta bar, eta orduan ez dira praktika hitzezkoak eta euskerarik gabeak dira beraz Elgoibarren jarduera jendetsuenak. Hori izan zen lehen atera genuen ondorioa. Bigarrena, beraz, zoritxarrez, Elgoibarren oraindik minoritarioak dira, eta nik uste dut herri gehienetan. Minoritarioak dira literaturaren, antzerkiaren, kantagintzaren, bertsoaren praktikak. Eta, klaro, kultura lor hauetan garatzen da euskeraren ederra, bizia eta argia, baina minoritarioak dira. Eta hain zuzen ere horregatik, hitzezko kultur praktikak minoritariak direlako, horregatik hain zuzen ikuste dut Elgoibarko izarra eta barren komunikazioa, alegia webgunea eta agerkaria, haiek bihurtu dira herritarrentzat kohesio nagusi eta ardatz. Beraz, komunikabidea da nolabait esan izarra, eta Elgoibarko izarra elkartea, baina ez hitzezko edo hitza tresna nagusi duten kultur praktikak. Eta hor, desekilibrio, desoreka handi bat ikusten da. Bestalde Elgoibarren euskararen jardunean, euskalgintzan eta kulturaren praktikan diharduten elkarteen euren artean oso berri gutxi dute. Alegia, sortzaileek, taldeek, elkarteek, erakundeek,
bai, batzuk eta besteak ezagutzen dituzte, baina esango nuke biztaz ezagutzen dituztela eta ez zein diran haien praktikan dituzten zailtasunak, asmoak eta helburu bete ezinak eta olakoak. Ez da sortu toki komun bat edo bulego bat edo kontseilu bat Elgoibarren sekula, kultureragileen artean trukea gertatu dedin eta koordinazio on bat. Zorionez, adibidez, badute, adibide bat ipintzearren, adibide oso garrantzitsu bat ipintzearren, emakumeen kontseilua. Emakumeen kontseilua dute Elgoibarren. Eta hori oso ondo dago. Baina zoritxarrez, hainbeste urte kulturaren praktikan Elgoibarren eta ez dute kulturaren kontseilua. Eta beste ondorio bat, euskeraren eta kulturaren praktikaren deskribapenik eta mapa osaturik ez dago. Elkarten izaera, jende kopurua, antolamentuak, azpiegiturak, baliabideak, aurrekontuak, diru laguntzak egitarauak, sortzaileen eta interpretarien zerrendak, argitalpenak, argitalpenen bildumak, komunikazio tresna, kulturaren espazioak, eta abar, ez daude ongi deskribatuta edo deskribatu gabe daude. Guk nola bait gure diagnosi honetan neurri batean deskribatu ditugu, oso neurri txikian oraindik, eta olako deskribapenak eta mapa osatuak herririk herri egitea, Elgoibarren kasua ari gara esplikatzen, baina herririk herri egitea, oinarrizkoa da. Horiek izan ziren dozen erdi ondorioak, luzenoa, zenbat denbora daukagu? Bueno, eta proposamenak. Proposamen batzuk egin genizkien, eta lehen proposamena izan zen, importante izango litzakela emakumeen kontseilua duten bezala, kulturaren kontseilua edo kulturaren bilgunea sortzezaten, horrek esan nahi baitu, kulturaren eta euskararen agenda premia batzuk badirenez, adibidez gitarau koordinatu bat, argitalpen bateratu batzuk egitea, webgune bat, sare sozialak ondo koordinatzea, zergatik ez aplikazio teknologiko bat, kulturaren bilgune bat behar luketela. Beste alde batetik, beste proposamen bat izan zen, 20 urte ia pasadira, mende berri batera igaro erala, batzuk ez gera konturatu ala ere, baina 20 urte badira, eta urte hauetan, kulturan eta euskararen historia herrian nolakoa izan den egitea premiazkoa da. Kultura eta euskararen praktika kontatu eta transmititu egin behar da, gutxienez 20 urtez behin. Nire alabak 20 urte ditu, jaio zenean 0 zituen, noski. Lehen 5 urteetan, etzan herriaren kontzientziarik ez zuen, behar bada familiarena. 10 urterekin herriaren kontzientzia zuen, baina ez oraindik euskalgintzaren praktikaren edo kulturaren praktikaren kontzientzia bat. 15 urtekin ja bai, eta 20 urtekin suposatzen da, nire alaba izan ditekela, ez dizuet esango, zer, baino, izan diteke idazlea, bersolaria, kantaria, musikoa, dantzaria eta bar, ez? Baina bere 20 urteetan, bere bizialdiko 20 urteetan, alegia mende honetan, euskerazko kultura eta euskeraren praktika nolakoa izan den herrian, nire alabak ez du ezagutzen, ez delako horren deskribapenik egin, ez dira kaiera batzuk, edo ez dakit zer esan, guk kaiera batzuk proposatzen genizkion Elgoibarri kontatzeko, zer gertatu zen musikarekin, zer gertatu zen literaturarekin, zer dantzarekin, zer antzerkiarekin, zer gertatu da 20 urte hauetan. Joan gabe, 20. mendera, 80 urteetara joan gabe, azken 20 urteetakoa, eta egin dezagun urrengo 20 urteetakoa, urrengo 20 urteak pasatzen direnean, ze bestela transmisiorik batere gabe gelituko era betiko. Eta hori ezin dio bere buruari permititu herri batek. Bueno, ustez. Baina ez da herririk herri hori egiten. Beste proposamenetako bat izan zen, bizkortzea, burua bizkortzea. Zertan, klaro, herriko egitura askotan urte luzetan lanean ibili izan dira personak, ez? Liburuzaina, esate baterako. Edo udaletxeko kulturteknikaria. 30, 40 urte badira lan horietan hasi zirela. Orduan gazteak ziren,
orain ez hainbeste. Baina laister beste batzuen txanda izango da. Eta txanda horiek egin beharko dira garai oso berrietan eta berritasunez betetakoetan. Eta bizkor eta tentuz erreakzionatzeko premia dago, tokatu egiten da, eta nik uste dut herri horretan ez ezik, Elogeibarren ez ezik, herri askotan gertatzen dela, 30 eta 40 urtez lanean jardu duten jendeari txanda hartu behar zaiola. Eta herri batzuek ez dute nahiko atentuz eta bizkor erreakzionatzen. Elogeibartik Deba-ibaia pasatzen da eta zubi mordoa dituzte. Eta badakite ongi, zein funtzio duten zubiek, badakite zer diren zubiak. Baina gure ustez, herrian zubigile bat izatea komeni zaie. Ararteko moduko bat. Zer da ararteko bat, kultura artekari bat. Arduratuko dena sortzaileez, eragileez, taldeez, elkarteez, erakundeez, denen artean konexioak egingo dituen persona bat. Denei laguntzen jarduko duena, denen berri jakiten eta besteen berri ematen batzuei eta bestei. Eta bukatzeko gure proposamena beste batzuk ere baziran. Hemen labur bildu eta sintetizatuta 5 bakarrik ekarri ditut. Industria. Industria kultura da. Teknologia da. Ezagutza da, jakintza da, sormena da. Denok gara neurri batean geure buruaren industrialak. Baina aldi berean industriak boterea handia eta Elgoibarko kasuan, bere nortasunaren ezaugarritzeko unean, zer esan handia du. Badakizue nola bait esan munduko hiriburu bat dela makina erremintarena. Eta orduan guk proposatzen genion herriari industriarekin kooperazioa eta sinergia aukerak hobetzeko. Euskerak eta kulturak dei egin behar die industriari eta teknologiaren hezkuntzari. Elkarrekin jardunbideak garatu behar dituzte. Elgoibarko aukerak baino berik gutxi dago Euskal Herrian. Sinkronizatu. Idatzi. Idatzi ekintza kolektiboen programa bat. Eskerrik asko denoi. Ze denbora daukat, Garazi, barezi, barkatu. Pentsatutakoa moztu beharko dut orduan, Gorkaren erruagatik. Hainbeste ordu sartuta gero emozionatu egiten da, sentitu egiten du, eta ez da ofren hori jartzeri mutiloni. Badaukagu diagnosia, jaso ditugu ondorioak, ezagutzen ditugu proposamenak, eta orain zer? Nondik hasi? Zela berraktibatu urtebete inguru dagoen prozesua, geldi dagoen prozesua. Behar bada Gorkak proposamenean aitatu duen kontu batekin hasi beharko ginateke. Garai batean gazteak ginenak zahartu egin garela dio Gorkak. Arrazoia hoeka. Eta behar euretik hasita jende gazteari tokia egin beharko genioke edo egin beharko nioke. Baina ez dakit zaharrei eutzi eta gazteak fitxatzeko aukerari badukagun. Ez esango nuke. Beraz, eta egon daitekeen zaharruzaina apurru bat bada ere arintzeko, egin behar duguna gazteak inguruan hartuta egin beharko genuke. Lau idei askar. Zarean egin behar dugula sinistu behar dugu. Elkarrekin eta elkarrentzat. Zarean antolatu eta zarean egin. Laboak esan zigun moduan, bakoitzak urraturik berea eta denon artean geurea. Bakoitza berean badiar dugu Elgoibarren, eta jarraitu beharko dugu, bakoitzak berean, baina denon artean egiteko hori falta zaigula uste dut.
herri moduan pentsatzeko, herri moduan erabakitzeko, herri moduan egiteko, batera eta norabide berean. Baina bat bagina moduan, ez dakit, bilgune bat den sortu behar duguna, mai baten bueltan eseri behar dugun, Elgoibarko Euskararen Kontseilua den irtenbidea, ez dakit, baina batuko gaituen zerbait behar dugu. Elkarrekin eta elkarrentzat. Enekoitz ez nahola azpeitiarrak laskaon eman behar zuen hitzaldi baten kartelean ikusi nuen. Estrainekoz. Elkarrentzat hori. Atentzioa eman zidan. Elkarrekin bai, elkarrekin ezagunagoa da. Euskalgintzatik sarri joten dugu ara eta ona elkarlan eta aliantza bila. Baina elkarrentzat irakurtzeak atentzioa eman zidan. Zerbait berria esan nahi zuela sumatzen nion Enekoitzi. Izan ere, euskalgintzatik zenbat aldiz joan gara inorengana zerbait nahi duen galdetzera. Zenbat aldiz jardun dugu elkarrentzat. Laster esango duan moduan, euskalgintza eta kulturgintza artikulatu zaz gaitezke sarea euntzen. Baina sarea handitzeko bokazioarekin izan behar duela uste dut, lehen Gorkak esan duena aintzat hartuta. Behar bada gure helburua euskalgintza eta kulturgintza artikulatzea baino zerbait sakonagoa izan behar du. Elgoibar artikulatzea izan daiteke. Euskalgintza, kulturgintza, industria, merkataritza, nekatzaritza, bestelako gizarte mugimenduak. Euskalgintza herrigintzaren atariko moduan irudika dezakegu. Elgoibar hobe baten alde egitea, herri justuago bat egiten saiatzea. Denoko hobeto eta gusturago biziko garen herria izatea Elgoibar. Euskaratik eta euskaraz nahi baduzue, baina bestelako leiho eta ateak zabalik ditugula. Euskalgintza eta kulturgintza batera eta norabide berean lantzea izan daiteke lehen artikulazioa alegina. Euskalgintza kulturgintzaren mesedetan eta alderantziz. Izan ere, zenbat eta euskaltzaleagoak izan, orduan eta kulturzaleagoak izango gara. Eta zenbat eta kulturzaleagoak izan, orduan eta euskaltzaleagoak. Bai norbanako moduan eta bai herri moduan ere. Aspaldi entzunero irakurri nion Jon Sarasuari kulturgintzak euskalgintzaren energia iturri izan behar zuela. Txerta dezagun kulturgintza euskalgintzaren zainetan. Pentsatu beharko dugu hori zela egin daiteken. Joan beharko dugu euskalgintza eta kulturgintza uztartzen dituzten herri esperientziak ezagutzera. Joan eta ikusi, eta entzun, eta ikasi, eta ikusi eta ikasitakoa gurera ekarri, gure neurrira, gure nahieran. Mandiok. 3. Papel hostia hauek. Hori grauetak gatu da. Geu jauzten ez gara mitxartean, papela jauziaren ez da ze pasako. Euskaraz dakitenen artean euskaldun izateko nahia piztu behar dugu. Gorkak esan du euskararen erabilera ez dela zabalduko kulturaren praktika bizkortzen ezpada. Konforme. Baina ideia horri auspoa eman nahiko nioke. Kulturgintza eta euskalgintza batera eta norabide berean lantzea, euskara dakitenen artean euskaldun izateko nahia areagotzeko estrategia moduan ere ikusten dunik. Ez dakizuei, baina niri gero eta beharrezkoa begitatzen zait, euskaraz dakitenen artean euskaldun izateko nahia pizteko beharra. Gero eta gehiago gara euskaraz dakigunok, bai, konforme. Baina ez dakit neurri berean egiten duen gora euskaldunen proportzioak. Ez esango nuke. Ez dakit kike azaratuko zaidan honeatik, baina bueno. Euskaraz jakitea ez baita nahikoa nire ustez euskalduna izateko. Ezinbestekoa bai, baina ez nahikoa.
Gure euskaraz dakien herri erdalduna dela entzun edo irakurri nion baten bati. Euskaraz dakien herri erdalduna. Horrek ere zer pentsatu eman zidan. Kulturgintza eta euskalgintza batera eta norabide berean lantzea izan daiteke euskaldun izateko nahia pizteko bide bat. Bestea berriz, euskaldun izatearen kontzientziaren lanketa izan daiteke. Azkena. Sortuko alditugu euskalgintzaren ahalduntza eskolak. Kontzientziarik gabeko euskararen ezagutza edo erabilera hauskorra izan daiteke. Nerea Ibartzabalek euskara ala eskara jardunaldian eman zigun horren adibide bat. Elgoibarko aiaztia auzoko baserri batean jaiotakoak dira nerearen ama eta bere anai-arrebak. Baserrian bizi izan ziren artean, euskara baino etzen entzuten haien etxean. Gerora baina, basarretik irten eta batera eta bestera bizitzera joaten hasi zirenean, eta batez ere gurasoak hil zirenean, gaztelaniaz egiteko joera nagusitzen hasi zen. Aitaren anai batek berriz, Ameriketara joan eta euskararen transmisioa eten zuen bere etxean. Lehengusuekin ingelesez hitz egiten du nereak. Kontzientziarik ezean, erabileraren aria errez eten daitekela esan nahi zigun Bizkaiko bertsolari txapeldurak. Euskararen ezagutza eta erabilera kontzientziarekin jantzi behar ditugu. Horretarako besteak beste, formazioa, divulgazioa eta ahalduntze eskola sustatu behar ditugula uste dut. Formazioa biziko bagara jantzi beharra daukagulako. Divulgazioa duela gutxi etorri zitzaizkidan bi bazkide esaten haien euskaldun izateko nahia xamarrekin piztu zitzaiela. 20 orduko euskal kulturgintza tradizionalaren gaineko ikastaro bat egin ondoren sentitu eta ikasi zutela euskaldun izateak zer esan nahi duen. Ahalduntza eskolaren idea berriz Txerra Rodriguezi harrapatu diot bere tesi lanetik. Ez dakit noiz, nork eta nola, baina euskalgintzaren ahalduntza eskola prestatu ero sortu behar dugula uste dut. Bai Elgoibarren eta bai Euskal Herrian. Feminismoak bere ahalduntza eskola sortu duen bezala. Jende ahaldundua behar dugulako. Entitate ahaldunduak. Agintari ahaldunduak. Herri ahaldundua. Zertarako? Pentsatzen duguna esateko. Esaten duguna sinisteko. Sinesten duguna egiteko. Egiten duguna sinisteko. Finean, egunen batean, izan nahi duguna izateko. 60 urte beteko ditu Elgoibarko izarrak datorren urtean. Ederra litzateke, Gorkak esan duen bezala, programa idazten hasita egote ordurako. Urtebete inguru daukagu, zer nahi dugun erabakitzeko, nondik hasiko garen erabakitzeko, eta zer eta zelan egin nahi dugun adeusteko. Hori zuei esateko ekarri dudana, baten bati entzundakoak barruan zerbait mugitu badio, kasu egin, eta badakizu atea non jo. Topagunean, digitalidadean, ero Elgoibarren bertan. Badakit hizkuntza asko ikastea eta jakitea balioan dagoela, ezer izan nahi duenak hizkuntzak jakin behar dituela, baina gaur eta hemen, da zuen baimenarekin, euskara baizik etzekiten haiek ekarri nahi ditut gogora. Euskara baizik etzakitenak eta euskara baizik ez dakitenak. Behin eta berriz esan eta entzuten dugu, dagoeneko ez dagoela euskaldun elebakarrik gure herrian. Oraindik geratzen dira batzuk. Eren egun hil zen hoietako bat, gure tio, euskaldun elebakarra, tio Ramon. Eta etxean ere, badauka nik olakorik, aitaren kasuan adibidez, eta ama ere bastante.
eta seguru nago zuen inguruan ere izango dela olakorik, naiz da gure estadistiketan azaldu ez. Haien oroimenez eta haien omenez. Eskerrik asko. Eskerrik asko zuei, ekarpenagatik. Ez dakit publikoan galderarik baduzuen, galderarik egitekotan, mikrofono hartu, denak grabatuta geratzeko eta etxean daudenek ere entzuna ahal izateko, eta streaming bidez jarraitzen ari zareten horiek, txatean ere zuen galderak idatzi, eta egingo dizkiegu, eta erantzungo dituzte. Zau galderarik? Bai, Joanak. Egunon, ni kuriosidadeakot jakiteko Elgoibarren kulturgintzaren eremuan kokatzen zian eragile horreik, ia gonbite hau nola jaso eben. Nolabait ez, guk euskalgintzatik edo kokatzen dugu behar izan hori, eta ikusten dugu zubilan hori eta sinergia hori kulturgintza eta euskalgintzaren artean eman behar diala. Eta kulturgintzaren eremuan kokatzen dian eragilek, gonbite hau intzatzoenean diagnostiko hau egitera eta apur bat, euskalgintza kulturgintzaren eremu horretan nola aztertuko dugun, nola landuko dugun, zen norabide hartuko dugun. Kuriosidadeakot jakiteko, zer reakzio sortu zian hor? Bueno, lehen reakzioa harridurazkoa izan zen. Ez zuten ulertzen zein zen egitekoa. Ez egiten ere nortziren batzuek, alegia, ez zuten beren historiaren deskripzioa ere sekula egin. Eta orduan, hasiera baten iruditu zitzaien inspekzio bat egitera agindua zela. Eta orduan, esan dezagun, bi pausu atzera eman zituztela. Edo errezeloz begiratzen ditutela. Esplikatu ezkero xume zein zen asmoa eta haiek ez zituela asko konprometituko, bigarren urratsa izan zen adieraztea gure helburua zela kulturako jendeak zituen kezkak. Elkarren artean trukean jartzea. Galdetzen nien, ia zuk esautzen dituzu antzerki taldekoek ze arazo dituzten. Ez, haiek ere zureak zein diren asmo betegabeak edo helburu ezinezkoak eta orduan berehala ohartu ziren eta orduan atzera emandako bi pausuak berehala eman zituzten aurrera, baina horretarako herri guztietan behar da nolabait esan lider bat. Zer da lidergoa kasu honetan? Albada elkarte bat, Elgoibarko izarra, eta hori lidergoa edo egia esan herrian nor da, behar bada izango dalako Euskal Herriko Euskal Elkarterik antxinakoena, ez? Hortxe. Eta oso txertatuta dago herrian euskaltzaleen eta kulturtzaleen artean. Orduan, Elgoibarko izarrak gidatzen zuela udalarekin batera jakiteak asko lasaitu zituen. Baina batez ere, Imanol, beti nire ondoan egongo zela eta nik egingo nituen akzioak edo nik hartuko nituen erabakiak edo nik egingo nituen galderak bere jakinaren gainean egingo nituela, horre konfiantza handia sortzen zuen. Horrekin esan nahi dut, hau ezin diteke edozein herritan egin, baldin eta herri horretan ez badago denek rekonozitzen duten lider bat. Albada elkarte bat. Eta batez ere, elkarte horretako, esan dezagun, persona ikurra, konfiantza ematen diona mundu guztiari. Orduan, claro, lan kooperatibo badau, denbora guztian kooperazioan ibili beharreko lan bada, eta horretarako, ni enitzan personarik aproposena alde batetik, teori aldetik bai, ez? Eta lana aurrera eramateko gaitasunagatik ere bai, baina nik ez nuen aski lidergorik eta ezinbestekoa zen, Imanol Larrañaga beti izatea nolabait esan gure itsasargia, Elgoibarren izarra. Horrek bakarrik posible egin zuen,
lan handi hau egitea hain denbora gutxian eta baldintza esan dezagun sozio-osasun, sozio-egoera ekonomiko zailetan. Itxialdi bete-betean ere harrapatu gintuen. Baina, bueno, Imanoli esker konfiantza garradu oso altua sortu zen. Eta gero, lana bukatutakoan, arrakasta handikoa izan zen, urrian, denen artean egin zen bilkura. Eta taldear praktiko oso politak egin ziren, Topaguneko langile batek asko lagundu zigun, Aldabaldetrekuk, eta taller, esan dezagun, oso biziak izan ziren. Oraingoz ez du galdera gehiagorako denborarik, aurrera jarraitu behar dugulako, eskerrik asko Imanol eta eskerrik asko Gorka, zuen ekarpenagatik, eta aurrera jarraituko dugu, txalo bero bat. Kulturgintzan har daitezkeen jarrera eta bide desberdinei buruz. Aritzeko Artaziak kooperatibako lagunak etorri zaizkigu gaurkoan. Artaziakeko lantaldea bitartekaritza kulturala eta hezkuntza artistikotik abiatzen da, hainbat arlotan, praktika artistikoak eta ezagutzen partekatzea eta eraikuntza sustatzeko. Besterik gabe, Ana Revuelta eta Andrea Arrizabalarekin utziko zaituztet, Artaziak kooperatibako kideak eta kosortzaileak dira biak, eta guzti hau hobeto azalduko digute. Egunon. A ber nola teatzen den performance hau la ordenadoreakin. Zer? Bai. Egunon, denoi, mi esker etortzeagatik. Eta eskerrik asko topaguneari antolaketagatik, eta batez ere Barezi eta Joana, hilabete hauetan egindako kokapenagatik, elkarrizketa horiek, eta ausartzeagatik ere nahasketa honekin. Gu gara Andrea eta Ana, eta Artaziak kooperatibako bikide gera, hezitzaileak eta bitartekariak. Gaur Donostitik datoz, baina Algorta eta Santutxukoa gara, orduan pozik gatoz Bilbora. Pozik eta urduri ere bai, egia da, zuetako batzuekin elkarlana izan degula beste proiektu eta momentu batzuetan, baina egia da ere bai, gure jarduna arte hezkuntzan eta kultur bitartekaritzan kokatzen dela, eta esan genezake, beste eremu bat edo beste testuinguru batean aritzen garela normalean. Eta zentzu hortan, gaur ekarriko ditugun lenguaia, adibideak, referenteak, proiektuak zuekin partekatu nahi ditugunak. Agian, arrotzagoak izan daitezke, agian ez. Baina hala ere, pentsatu dugu hau dela gure ezagutza, gure esparrua eta zuekin konpartitu nahi duguna, hau izango dela, bai. Orduan, ez pentsatu ez da ere, ekarriko ditugun erreferenteak dira guk ondo ezagutzen ditugun batzuk, bertan garatu izan ditugulako edo gertutik bizi izan ditugulako, baina bakigu ez direla bakarrak, eta seguraski, bai etxean zaudetenak eta bai hemen zuek eskuartean ere izango dituzue sintonia berdinen dauden proiektuak, eta igual ez ditugula ezagutzen, eta hortara gatoz ere bai, guk ere ikasteko gogoa eta beharra daukagulako. Orduan, lehen Kikek esan du ez, errezetaren bat eskuratzen dugun, gure asmoa ez da inondik inora barita magiko bat ekartzea. Zalantzaskorekin ere partekatuko dugu, komentatuko duguna. Baina, bai azkenean praktika errealak eta batzutan esparru batetik bestera salto egiten dugunean, hor dauden konflikto edo gatazka korapilo batzuk askatzeko beste bide
desberdinak hartu ditzazkegu pista bezala, ez? Disruptiboagoak edo, bueno, ala bada, ba, posten gera baliagarria egingo bada. Eta besterik gabe, jakiteko pixka bat nortzu geran, pixka kokatzeko, jakin hartaziak 2008an sortu zela, hor hasi ginen gure ibilbidea Montermoson, hor Sonia da hori. Eta, bueno, 19an bihurtu ginen ekimen sozialeko kooperatiba, gaur egun 5 bazkide langile gera eta 7 langile, batez ere Gipuzkoan egiten dugu lana, baina Bilbon ere bai eta Euskal Herriko beste puntu batzutan. Eta asko arte eta kultur instituzioei lotutako proiektuak egite ditugu. Dala Tabakalera edo Kontadores, Alondiga, Montermoson, Uarten, Oteiza Museoan, bueno, baita ere hezkuntza eskola eta institutuekin, unibertsitateekin. Eta gure bagajea edo gure ezagutza, gure motxila, bueno, gatoz arteetatik, arte bizietatik, pedagogiak, baita ere feminismoa, kooperatibismoa, guzti horrekin osatzen dugu gure ikuspegia eta gure praktikak. Eta gaurko helburua, ja motxian, izango litzateke kulturgintzaren inguruan guk egiten dugun argazki edo guk detektatzen dugun prozesu bat partekatu. Baita ere, kultur bitartekaritzan gu daukagun posizionamendua kontatu, gure ustez nola izan daiteken interesgarria hori aktibatzea, eta praktika zehatz batzuk konpartitzea, más o menos, hori izango da proposamena. Barkatu, bai? Jesus, kentzen ditu, besta jarri. Bai, anak esan duena, agian lenguaia edo referente ezberdinak manejatzen ditugula, baina uste dugu kulturgintzan egoera berdina bizi degula, eta orduan hortik abiatuko gara, hori nolabait zuekin konpartitzeko guretzako bitartekaritza zer izan daiteken edo nola bizitzen dugu guk. Horretarako eskema oso simple bat jarri dugu orain lehenengo diapositiba hontan. Egia da, hau kontatzeko badaudela 1000 modu eta igual gehiegi simplifikatu egin dugu, baina de hecho lehen aipatu duzu badaudela eragile asko, hemen bakarrik 3 puntu agertzen dira eta igual oain marrazki honetan agertu behar ziren 1000 puntu, gero aipatuko ditugunak, baina eskema honegen bidez hori saiatuko gara pixkat zuekin konpartitzen. Kulturgintzan egoeran horrela ikusten badugu 3 parte hartzaile egongo ziren, 3 eragile parte hartzen dute horrelako egoera baten, alde batetik ekipamenduak esaten ditugunean antzokia, museoak, erakusketa eratoa, herriko plaza, horrelako espazioak, artistak, sortzaileak, nolabait hori sortzen dutena kultur artefaktoa, kultur proposamenak egiten dituztenak, eta herritarrak edo publikoak, batzuetan esaten ditugunak. Eta hiruki honen bidez, igual azaltzen dugu, askotan errepikatzen den sistema bat, beraien arteko harreman horiek, nola planteatzen diran. Horrela ulertzen badugu, ekipamenduak eragile bakoitzari jartzen diogu rol bat, edo nolabait asumatzen dute rol bat, egin behar batzuk, eta horrek sortzen dituzten espektatiba batzuk. Hau da, artistak sortzaile bezala ulertzen ditugu, ulertzen dugu beraiek ezagutza espezifiko bat dakatela, eta estrategia edo tresna berezi batzuen bidez, eta sorkuntza prozesu baten ondorioz, zerbait proposatzen dute, zerbait ekoizten dute. Bigarrenak edo, beste batzuk herritarrok izango ginateke, hurbilpen hori egiten duguna, pixkate bizitzeko edo sortzaile hauek proposatzen digutena, eta topaketa hau ematen den tokian ekipamenduan egiten da. Karo, horrela ulertzen badugu, batzutan topaketzen ditugu, errealitatean sortzen direla gatazka batzuk, arazo batzuk,
ekipamenduetan askotan esaten dugu, oso jende gutxi juten dela. Antzokietara edo erakusketara, edo inkluso publikoa oso endogamikoa bihurtzen dela, beti gara gaudenok, ez? Eta ekipamenduetan ere badago figura bat askotan programadorea edo komisarioa, eta beraiek pentsatu behar dute, ez? Nola iritsi publikoei eta hor konpromiso batekin ere artekin edo kulturakin, eta aldi berean jendeari iritsi eta kriston, ez dakit, ez? Arazoa sortzen, tentsioa sartzen da hor, bai. Artistak, egia esan, askotan prekarietatean bizi direla. Bai, ulertzen dugu, edo jarritzen dugu ulertzen, figura badela, pixka como denatik aparte, bizitzen duna, inspirazio batetikan abiatzen dela, sorkuntza prozesu bat experimentatzeko edo garatzeko, eta suposatzen da, beraiek sortu behar dutela, edo egin behar dutela, ez dakik, guri perentzarazi edo sentiarazi, hori ez dira bere ardurak, bai, gero lortzen duten edo ez, bere asuntoa da, ez? Eta, azkena, publikoak edo herritarrok, gero batzutan ez ditugu manejatzen behar ditugun kodeak zera proposamen horiek ulertzeko, ez? Edo sentitzeko, supuestamente, sentitu behar deguna, zerbait baldin badago sentitzeko, ez? Edo ulertzeko, bai? Badakigu, gero interpretazioan hitzak eta beste kapa bat izango zen, bai? Edo igual ez ditugu manejatzen kodeak, edo igual ez zaizkigu iristen, ez, proposamenak, edo iristen zaizkigu, baina horiek ez zaizkigu interesatzen, ez, horrelako problematika bizitzen ditugu, ez, egunero. Horrelako sistema hontan, ez, kontestu ezberdinetan errepikatzen den sistema bat bihurtzen da. Eta hemen bitartekaritza normalean ulertzen da transmisio bezala, bai? Hau igual irukia izan beharrean izan ziteken horrelako marra bat, ez, horizontalean, non hasten da, igual sortzaietatik, ez, beraiek proposatzen dute gauza bat, ez, egiten da hori ekipamenduetan edo espazio konkretu batzuetan, eta bestei iritzi barzaie. Orduan, badago behar bat, ez, nola iritzi, eta orduan hor bitartekaritza lana ulertzen da transmisio bezala, nolabait zerbait errezain behar duena, erakargarria, bai, eta hor sartzen dira figura batzuk. Hori askotan horrela da, baina badago bai beste aukera batzuk, bai, eta orain da gu egiten dugun proposamena zabaltzeko pixka eta aukera horiek, ez, eta bitartekaritza lana beste modu baten ulertzeko, bai. Eskerrik asko. Orduan, gure proposamena da, eragile hauek, nolabait, desplazamendu bat egitea, desplazatzea pixkat, bere tokitatik mugitzea pixkat, horrek esan nahi du, ez alde batera utzi egiten dutena, baizik eta behintzat zalantza jarri, oain arte egiten duguna, eta probatu, beste gauza batzuk, rol horiek nolabait astindu eta pentsatu beste gauza batzuk ere egin aldirela, bai? Orduan, zer gertatzen da, bakoitzak mugitzen denean, sortzen direla beste espazio batzuk besteekin topatzeko, topa egiteko. Eta espazio ezberdinak izango dira. Bai, orduan, espazio horietan sortzen dira ikasteko espazio batzuk. Hor, espazio berri bat, bitartekaritzaren espazioa, eta hor ezagutza bat ematen dabe, bai, erreferente konkretu batzuk ematen dira, eta aukerak, formatuak eta zabaltzen dira, bai. Orduan, orain egingo duguna izango da, azaldu edo aipatu zeintzuk izan aldiren desplazamentu horiek, eragile bakoitzak eman aldituna, estrategia bezala eta adibide bezala, zabaltzeko beste aukera horiek, beste harreman motak zabaltzeko, edo bultzatzeko, bai. Orduan, aipatuko ditugu, ekipamenduek egin aldituzten estrategia batzuk, edo artistak, edo herritarrok, bai. Hau lehenengo adibide bada, hau da ekipamenduei dagokiona. Estrategia bezala, aipatzen dugu aliantzak egitea, kolaborazioa bilatzea. Hori oso interesgarria da. Kasu honetan, ikusten duguna argazki honek erakusten du El Graner
El Graner egindako proiektu bat. El Graner da Bartzelonan dagoen zentru bat, ziur ezagutuko duzuela, gehienok, berez gorputzan eta arte bizietan oinarritzen du bere lana, eta mila gauza egiten dituzte, oso interesgarria guztiak. Kasu honetan, bereik proposatzen dute ikerketa prozesu bat, eta gu berreskuratu dugu, interesgarria iruditzen zaigulako, beste bi zentroekin aurrera ematen dutela zera proposamen hori. Elkartu dira 3 zentro ezberdin, nahiko perfila nahiko antzekoak, baina behar batetik abiatuta. Bere planteatzen dute, 3 artean egitea hausnarketa bat, pentsatzeko lurralde horretan, ze kultura mota ematen den, ze gertatzen da kalean, ze gertatzen da beraien zentruan, ze gertatzen da barruan, eta ze gelditzen da kanpo. Eta horretarako, egin dute jardunaldi batzuk, non gonbidatzen da auzoko eragile ezberdinak, herritarrak eta 3 urtetako prozesua da, beti izaten dugu ibilbide luzea, prozesu luzeak bultzatu nahi ditugula, eta gero laborategi batzuk proposamenak denon artean pixkat asmatzeko. Bai? Bigarren aukera, ekipamendu instituzioi dagokionez, nola eman daiteken deserosotasun puntu bat bilatze hori, eta zure leku eroso errotatik mugitzeko beste aukera bat. Kasu honetan, oraintxe garatzen ari garen beste proiektu bat aipatu nahi dugu, kasu honetan Donostin, Tabakaleran, erroretik deitzen den proiektua, hitz jolas bada erroa eta errorean hasten ditunak. Eta kasu honetan, asmoa da, aniztasuna deitzen dugun horri buruz bestera batera hitz egitea eta bestera batean kokatzea, ez? Egia da, askotan instituzio, eta batez instituzio makro hauetatik, asko esaten da, eske publikoak, anitzagoak, ezakit zer, eta askotan ulertzen da aniztasuna dela guregandik kanpo dagoen zerbait, guk kudeatu behar deguna, gu ez bagina izango bezala anitzak, dena gera. Eta ulertzen da aniztasuna, beti gonbidatzen zaio sartzea instituzioan barruan, baina bestea bezala, ezin da izan instituzioaren parte eta erabaki zer egiten da, eta orduan, ze zentzutan desplazatu da, o desplazatzen ari da, ikusiko dugu, Tabakalera igual mugimendu oso txikiak izango dira, baina, zentzu hortan, egiten duna da, proiektu honen bidez, kanpora begirako zerbait egin beharrean, esanet, proiektu bat, programa bat, ekintza bat, egiten ari derana, bere burua, autokritika bat egin, hausnarketa bat, eta formakuntza handi bat, sakona. Eta zentzu hortan, formakuntza desberdinak jasotzen ari dira, Tabakaleako langile guztiak, segurtasuna, harrera, garbitzaileak, edukia, guztiak, asko direla, feminismoaren inguruan, antiarrazakeriaren inguruan, osasun mentalaren inguruan, gauza askoen inguruan, ulertzeko guregandik pasatu behar dela hausnarketa guzti hori, egitura mugitzeko eta ezain beste bakarrik mezuan gelditzeko edo objektu batean, ez? Hori adibidez dela, beste bat. Beste adibide bat, eta hau ziurezki igual zuetako askok ezagutuko duzue, mugalariak deialdi bada, Donosti 2016ko egitasmoan barruan egin zena, hau pixkat aurrerago igual azalduko dugu, orain nahi dugu konkretuki proiektu hau berreskuratu, ze kasu honetan argazkian ikusten ari garena, hor agertzen dira dantza konpainia baten kideak, iparraldeko konpainia bat, Elirale du izena, eta kasu honetan, aldatu indena edo pixkat desplazamendu hori izan da, detxo fizikoki sorkuntza prozesua pieza bat sortzeko egonaldia egon zen leku ezberdinetan, baina konkretuki honetan nagusien etxe batean. Orduan, horrek esan nahi du, konpainia astebete edo bi aste izan ziren,
nagusietxe horretan zeuden pertsonekin harremana izan zutela prozesuaren bitartean, eta ez da bakarrik gerturatzen direla, eta horrela ez direla jun behar beste toki batera, horko pertsona, baizik eta bebai bere lan prozesua nolabait afektatuta ikusten dela, ze horret sortzeko espazioa kontuan hartu behar zen, elkarrizketak kontuan hartu behar ziren, eta mila gauza, ez? Eta beste, orain Andreak aipatu du hori, nola hiru erpinoien artean ez, artistek nola mugitu dezaketen beraien lekua edo, adibide bat, eta beste bat aipatzearren, emango diozu, berriz Tabakalerara, zeni hor nago azken urteetan, eta adibide horiek ekarriko ditut. Beste aukera bada, artistek, igual bere funtzionatzeko logika horrekin pixka bat puskatzea, eta ez hainbeste pentsatzea artefaktu bat sortu behar dutela, baizik eta bereiek izan daitezkela prozesu zabalago baten kide ere bai, ez? Osa, beste prozesu batean parte hartzea. Eta hau ez da ezer berria gertatzen da, baina ulertzeko adibide honekin ere bai. Kasu hontan, eskola aldiriak deialdia azaldu nahi dugu, Tabakaleran egiten den deialdi bat urtero, eskolek aurkeztu behar dute beraien proposamena, momentu hortan hezkuntza komunitate hortan ematen den X arazoren inguruan hitz egiteko, ezak zer hausnartzeko, behar baten inguruan. Eta ikasturte oso batean zehar, artista bat edo batzuk sartzen dira, hezkuntza komunitate horrekin batera, egoera horren inguruan hausnartzera, ikastera, eta proposamen batzuk, ekintza batzuk planteatzera. Irudian ikusten duzuen adibidea da Egiako Labaizeta Institutoarena, justamen ere Egiako kide batzu daude, bagerako. Eta beraik proposatu zuten, beraik nahi zuten alandu, ezagutzen guntzue Egian Poioe hilerria dagoela, pegatuta dago institutua, orduan ikasleek egunero zeharkatzen dute hilerria jundatorri, eta lanketa izan zen, justo, erritualak, eriotza, dolua, horren inguruan, pixka bat lan egitea, ez? Darrun, artista desberdinek, lanean, artista desberdinak egon ziren lanean beraiekin batera, eta interbentzio batzuk proposatu ziren hilerrian bertan. Eta beste adibidea de bai artistekin lotuta, kasu hontan ere berriro jotzen dugu 2016 Hiributzara, programa bat zegoen Poloniako artistekin, beraiek etortzen ziren, eta hemendik joten ziren batzuk, eta Poloniatik etorri zen artista bat, Anan Osobitzuen esena, bere lana oso plastikoa zen, berak egiten zituen erretratuak, baina hori koloreztako paperakin eta horrelako materialekin. Bere egonaldian hemen egon zen Elgoibarreko eskolan, ikaslekin egon zen pixkat saio batzutan bere lana saltzen, teknika bera saltzen nola egiten zituen, eta kasu hontan, berreskuratzen dugu, eman zen gauza bat, kasualitatez edo ematen direlako elkarrekin egiten ditugunean gauzak, ikasleek teknika hori ikasi zuten, baina gero beste modu baten erabili izan zituzten, materialak eta orduan emaitzak ezberdina izan zen, kasu honetan bere artistaren erretratuak ziren bidimentziokoak, ikasleek egin zituzten lanpara bezala, irudimentzioak, eskultura bezala ulertzen zen, eta hortik aurrera artista berak aukera bezala ulertu zuen irudimentzioetan egin altzitula, bere erretratuak. Orduan, beti esaten dugu ze interesgarria izan daiteke, besteikiko, hori, artea ezagutzea, kultura, hurbilpen hori, eta nola errezat, baina batzutan ere, beste norabidean ere ematen da, eraldaketa, eta hor da, topaketa hori bultzatzen dutugunean, Herritarrei dagokienez, beste herritarren rol hori agian ulertzen dugu askotan hartzaile bezala pasiboagoa, a priori, motxian, baina bai proposamen bezala, nola
seguraski pasatuko zitzaizuela erakusketa batean, ez, bisita gidatuak egoten dira, eta azkenan nahi duguna da, hartzaile bezala, ordu beten hor dagoen konplexidade guztia jaso, gainera, zalantzarik gabeak, eta dena afirmazioz, eta, bueno, hau da, ulertu dut ja, ez, ordu beten, pun. Eta, bueno, azken finean, bizitzako gauza guztiekin pasatzen den bezala, mendia, sukaldaritza, kirola, igual zait, gero eta gehiago jakin, gero eta gehiago disfrutatzen dugu, eta gero eta gaitasun gehiago daukago baita ere, dialogatzeko aurrean daukagunarekin, ez? Eta orduan zentzu hortan, bizita gidatuekiko genukan kezka hortatik abiatuta, eta bakalean sortu zen arte makina deitzen den, mintegia edo saio sekuentzia bat, eta orduan proposatzen dena da, erakusketa batek irauten duen bitartean, behin baino gehiagotan jendea etortzea, eta orduan jende desberdina gonbidatzen dugu erakusketaren ikuspegi desberdinak, irakurketa desberdinak egiteko, eta gauza desberdinak planteatzeko, ez? Osa, pixkat irekitzeko, esan nahi itxien behar hori, ez? Eta ikusteko, azkenean espazioiek ere direla interpretazio anitzak sortzeko lekuak, eta baita ere, ikusle puntual horiek bihurtzeko, empoderatzeko nola baita ere, bai, ez? Eta horrekin lotuta, da kanpoko beste adibide bat orain ikusten ari garena, baina hemen ere ematen da. Kasu honetan berreskuratu dugu Mediala Pradon egiten dituzten herritar laborategiak. Ze formatu bezala, hor planteatzen da beste harreman bota, hezkuntza prozesuak emateko. Hau da, kasu honetan iniziatibak edo abia puntua da herritarren proposamenetan dago. Eta orduan, elkargune bezala planteatzen dira espazioak, izan daiteke museoak, liburutegiak, tailerrak edozein espazioak, ekipamendu horiek, lehen aipatu ditugunak, baina berez ezagutza edo abia puntu hori ez da beti, goitik bera holan planteatzen, baizik eta denok daukagula, errekonozimendu horretatik abiatzen gara, planteatzen dugu gizarteari interesatzen zaion gauza bat, edo gatazka bat, edo arazo bat konpontzeko, edo konponbide bat denon artean pentsatzeko. Eta formatu bezala hori berreskuratzen dugu, laborategi hauek. Kasu honetan Mediala Pradon orain egin dutena, duela gutxi, online ikastaro bat, azaltzeko zer den horrelako laborategi bat, eta gero horrela parte hartzaileak kapazak edo kapazak izango ziren antolatzeko horrelako bat beraien espaziotan. Ez dakiz zen zen denborakin... Bai, ondo? Bale. Bai. Ondo, ez dakit, badakit gero dagoela denbora galderak eta iteko, baina jarri gara pixka eta pinon, ondo dana, zerbait komentatu edo... Bai. Bale. Orduan pixka formatu aldatuko dugu, hain arte aipatu ditugu lan adibide batzuk, baina gure ahotsa da entzun dena, orduan beste adibide bat ekarri dugu, bideoan jarriko dugu eta bain entzungo dugu parte hartzaileek. Beraiek bere esperientziatik nola azaltzen diguten, ez? Kasu honetan, berriro, eta pizka grazia egiten dize hor sabi dagota, bera askoz hobeto ezagutuko du, baina berreskuratzen dugu Mugalaria deialdia, 2016 markoan eman zen deialde bat izan zen, deialdi ireki bat, eta irakurriko dut horrela askoz hobeto azaldukoet. Euskal Herriko iparralde eta hegoalde elkarlanean aritzeko ekimena izan zen, arte biziak eta eszenikoen sektorean, 3 edizio izan zituen, eta izaera pizkat esperimentala, orain azalduko dugu. Pizkat zalantzan geunden hauek hartzeko, ze hau duela 5 urte, gertatu zen, baina bai iruditzen zaigu ditula osagarri batzuk oraindik erreferenteak izan aldirela. Bere zalantzakin noskik eta bere problematikakin, baina gauza batzuk bai berreskuratu alditugu, eta horregatik nahi genuen konpartitu. Orduan, deialdia, laburbilduz, irekitzen zen artistei,
batez be konpainia dantza antzerkia eta beraiek proiektuak bidantza zituzte eta 8 aukeratzen ziren. Eta egonaldiak egiteko iparralde eta hegoaldeko ekipamenduetan sortzeko, proiektuan idatzita zegona, egonaldi horietan sortzeko prozesu, ekoizpen hori. Eta egonaldi horien bitartean, nolabait mediazioa edo bitartekaritza proposamenak ere planteatzen ziren beraiekin egiteko. Horretarako, diru laguntza bat eskintzen ziren, eta gero bebai geunden beste taldeko pertsona batzuk komunikazio, mediazio eta horrelako lanetan laguntza emateko. Orain ikusiko dugun bideoan, horietako proiektu batena, La Sala du izena da dantza konpainia bat, proiektuan nau zeun izenburua, eta egonaldiak izan ziren Zumaian eta Amekan. Orduan ikusiko ditugu eragile horiek pixkatitze egiten, eta guk kenduko dira pixkat. Egin ditun bi bideo, baina igual too much, batekin uste dute nahiko. Proiektu honetan, hip-hop egiten dugu, sartzeko, motivazioa sagarazteko, baina beste dantza mota ere pixkat sartzen dugu ere bai. Tenta dantza ekin pentsatzen dute dantza klasikoa baizik ez, eta neskak baizik ez, eta hor profesionala ekin ikusten dira mutilak bat direla, forman direla, kirol bat da, ez da erresa. Beraz, eta galderaekin ere ikusten dute da mundu bat kultural maila bada zerbait egiteko mundu hortan bizitzeko. Bai dantzalariak, bai musika, bai argazkiak, bai argiak ikusgarri bat montatzeko, beraz hainiz papel badira eta hori ikasten dugu. Interesgarria dena La Salakoekin da oso motibatuak direla eta gainera oso adaptagarriak. Dakin nola esan. Hor, azkenean lan egiten dute aste guztian antzoki baten barnean dena material tekniko oso onarekin eta dena eta eskatzen digu tortzea kolegioaren erdian, ikasleen erdian dantzatzera patioan eta onartzen dute eta musikarekin saiatzen gira zerbait egiten ez da oso ona, baina eta hori oso gozoa da, hori mediazorako oso laguntza da, zen ateratzen dugu ikusgarria bere gozotasun lekutik eta eramaten dugu beste baitera erakusteko. Ez dira beti kondizio bikainak, baina eta horren egiteko laguntzen gaituztela, zen haiek motibatua dira, etortzen dira, kajikan dantzatzen dute, eta ikasleak ez genituen denak ekartzen ahalko belara, beraz haiek etorri dira ikastetxera, eta hori bikaina da, beraz. Eta gazteak izan ere, gazteekirako mediazioarekin laguntzen da. Gira ikutu
tangoak itatera. Eta gero pixkat dantzatu dugu ekin, eta gero galderak pausatu ditugu. Musa zen, me bitxia pixkat. Ez dira gu dantzatzen ditugun dantza bezala. Nola lan egiten duten, zenbat aldiz repikatzen duten. Zain dantza mota egiten duten. Etorri nahi zonea, Zumaiko Torreberri eraikina, bi aste dihoa La Sala konpainia nau ikuskizuna prestatzen. Eta, azkenengo eguna izan da gaurkoa eta herriko jendeai utzi digute pixkaten zaio irekia ikusteko, muestratxo batzuk. Eta, egia esan, lujo bat izan da aukera hori ukitzia. Nahi zuten esperimentatu publikoan gonden jendiak, baita ere zati batzuk, guk sartu eta mugimendu edo estena batzuk edo egitea. Eta hori bizitu izan dut ere baita oso interesantea izan da, ze kanpotik ikuste dituzunean gauzak erabat iriste zaizkizu, baina barruan estenatokian zaudenean emozioak eta zirrara beste erabatekoa dira. Ni hobetuta joan nago, nire irudia da dantzana, zoze dinamiko, ezta? Nire dantza uzatzat, baina dinamiko. Horrako gauza, mantzo indako, goxo indako, sentitu indako gauza bat, isiltasuna eraman nago, ezta? Vale, hori, Andreak aurreratu du, baina iruditzen zaigun oso adibide, argia eta, badauzkala, ingrediente batzuk baita ere erabilgarriak izan daitezkenak, edo, nahiko ondo ulertzen da, eta nola olako ekimenak ere beste espazio batzutan egin daitezke, ez? Azken finean, nola hasieran erakutsi dugun irudi hortan, ez? Kulturgintzaren sisteman parte hartzen duten hiru agente simplifikatu, baina hiru agente horiek lekutik mugitzen direnean beste espazio komun bat sortzen dela elkarlanean aritzeko, ez? Eta ez hainbeste norabide bakarrean, ez? Eta zentzu hortan, alde batetik nola artistak mugitzen diran, sortze prozesu bat egiten dutelako beste espazio batean, sortze prozesu hori ireki egiten dute, eta herri kontestu bakoitzeko jendeak parte hartzen du ere prozesu hortan, eta orduan prozesua afektatua ikustea, ez? Hori alde batetik, ikusleek baita ere ikusleak ez dijoaz bakarrik azken emanaldia ikustera, baizik eta baita ere daukate beste parte hartzeko beste aukera bat, eta ekipamendua berain partetik, nola normalean antzokiak igual erabiltzen ditugu emanaldietarako bakarrik, ze pasatzea residentzia baterako erabiltzen baitugu, edo eskolekin egiteko ez dakiz zer, edo, azkenean denonak dira, ez? Supostamente, orduan. Adibide bezala, hau. Eta, azken hitza, bai, parkatu, denborekin ze zaila. Bakarrik azpimarratzeko bi gauza, ez? Ulertzea hori bitartekaritza kulturala, ez dela irudi bezala, ez dugula imaginatu beharrain beste zubi bat bezala, ez? Bakarrik pasoiteko edo, ez? Baizik eta plaza bat bezala. Eta gehiago elkarrekin desberdinen artean aritzeko, eta hor ezagutza sortzeko, ez bakarrik, transmititzen da ere bai, baina sortzen da elkarrekin, ez? Eta hori aipatu nahi genuen. Eta listo, zuen tartea, ez dakit baliagarrian gozitzaizuen, o igual bizitzen ari zareten egoeraren batekin, ez dakit, interpelatuak sentitu zaten, o zerbait agertu gara. Bai, ez zu ongi aizinen, galderak barri baitu zute, bota, ikusten dezute, erantzuteko prest daudela, beraz, mikrofonua eskatu, etxekoak berdin, idatzi txatean, eta erantzungo dituzte Anak eta Andreak zuen galderak. Eskarrik asko lehenik eta behin, oso interesantia izan da. Eta galdera baino da kuriosidadea. Bakit ez dela zehor zergatik
ekosistema horretan, hiru erpineko ekosistema edo horretan, antolatzailea bazterrean itxi dozue. Eta badakit ez dela izan hutsegite bat edo despiste bat. Suposatu nahi egin dozuen zerbait dala bai. Berez, hor, igual ez dugu horrek zeuzkan, parentesi artean, eragile asko, eta horri gongo zen antolatzailea, programatzailea, ekipamenduaren barruan, digamos. Bale, hori zan galdera. Zuzenian... Erpin batean zegoen, bai. Bai, ez berden ikusten dut, baina hori zan galdera, nola baitza, azpiegitura edo ekipamenduari ertxiki lotzen dutza zuen, edo... Bai, de hecho, ariketa pixka eta arriskutsa izan da egitea holan iruki bat, dakigunean ez zenbat eragile dauden horrelako egoeratan, ez? Eta antolatzaileak instituzioak ere atzetik handaude, gu berez horre ere ez ginen agertzen, ez, bitartekaritza. Baina nola baitu lertzeko sortzen diren harremanak eta horrelako figura batekin iruditu zaigu pixkate argiena edo erresena, baina izan ziteken beste modu baten ere kontakizun hau. Galdera gehiago? Bai, atzean? Bai, entzuta. Eskerrik asko zuei. Nire galdera da, nire asko gustatu zait, nola mediazio espazioek nola imaginatzen dituzuen, baina zalantza sortzen dit, gaur egun ez dakitala da, baina esango nuke kulturgintzan sortze prozesu hori hasieratik bukararaino euskaraz ezin dela, gehiengoan behintzat ezin dela, inez, hasieratik hartzaile edo herritarra jasotzen du momentu hortarte. Orduan noain, prozesu lineal batetikan, olako guneak sortzen hasten baldin badia, ea esote dan, esan nahi dut, oain arte, sortzaileak berak euskera sortzen baldin badu ez, askotan, euskal kulturaren zaku berdinean sartu degula, baina alako espazioetan, ezin baldin badugu euskaraz funtzionatu, edo beste hizkuntza batzuk sartzen bazaizkigu, edo nagusiki egualdean ebez gaztelera sartzen bada, esote dan prozesu hori guztia kutsatuta, ez dakit kutsatu da nitza, edo esote digun aldatuko euskal kulturgintza. Ulertu dezaket esaten dezuna, baino ez dut uste kasu honetan, sortze prozesua, kasu honetan, imaginatu artista batek, badaukala aukera, X herrian, egonaldi bat egiteko, ez dakitzen denboran, eta egonaldi hortan dagoen bitartean, prozesua irekitzen badu, hau da, agente desberdinekin harremana ukitzen baldin badu, ulertzen dugu alde guztientzako izango dela aberasgarria, ez? Ari gara Euskal Herriari buruz hitz egiten, orduan, horre imaginatu, denda elkartearekin hartzen ze harremanan, ekizarrazen gatik, intxasmatu dut. Baina horre ere, Euskara egon daiteke, ez? Horti dijoa zure galdera? Esan, ustez, kontestuan Euskara dagonez ere bai, ez? Inkluso hori bilatu daiteke, ez? Justuki. Hori lantzea, ez? Esatea beira, zenbat agentek parte hartu duten sortze prozesu honetan, eta gaina euskaratik, euskaraz. Ez dakit erantzun dizudan, oda beste galdera bat, baina. Ez dakit beste galderarik baden, bestela kafe ordura pasako gara. Oantxe duzu aukera, Nik uste dut kafea hartzeko gogo eta premia gehiago, eskerrik asko, txaloero bat, bai Andreantzat eta Anarentzat. Eta martxa honetan jarraituz eta jarraitzeko ilusioz betetako proiektu baten berri izango dugu orain. Azken urteotan Iruñerrian kultur loraldi esanguratsu bat izaten ari da. Laba eta Iruinkokoa proiektuak dira, testuinguru bizi horren parte eta testigu. Nik pertsonalki Juligan kuadrilla deitze diet. Ez dakit gaur Twitterrekoak hemen dauden, edo jarraituko duten, baina, proiektu interesgarriak benetan, eta horretarako Jon Celestino eta Iñaki Sagardoi igoko zaizkigu holtzara. Aurrera mutilak. Bai.
Bueno, lehenik eta behin, mila esker gonbidapenagatik, etxean gaude eta etxekoekin, eta hori beti plazerra da. Plazerra da baita ere, hiri buruzagitik, ziutate handi hontara hurbiltzea. Eta, bueno, besterik gabe, uste dut, Donna Haraway feministak esaten duela jakintza oro kokatua dela, ezinbestean, alegia, ez dagoela hola universal eta egiazko den ezagutzarik, ez? Eta, bueno, horrekin ados, gaur eginen duguna izanen da, pixkat, gure eskarmentutik, gure esperientziatik, eta hoxe, pixkat, lokatzetan ibiltzetik, ikasi, amestu, eta, bueno, iritzi ditugun hainbat ideia zuekin partekatu, ez? Beraz, ez gara heldu, hola mugimendu, bueno, aurkeztu gaituzte mugimendu batzuen, ez dakit, bueno, partartzaile gisa edo, baina, bueno, esanen nuke personal samarra dela gaur aipatuko duguna, ikusiko duzuen moduan, eta, bueno, toki honek badu, ez dakit, kanpotik behintzat badu eliza forma, eta, bueno, hemen ez duzue predikurik entzunen, aipatutakoa. Intuizio txiki batzuk besterik ez, baliagarri bat zaizkizue. Eta, bueno, gure asmoa izanen dela, gero Jonek hobeki azalduko du, baina iruinkokoan badira personai batzuk direla pixka koko beltzak, ez? Eta da pixkat, hola, sasatzaile, bueno, fama dutenak edo, eta gu hortan ere gustora ibiltzen gara, eta hortik ere gonen da zerbait. Eta besterik gabe, aitzin sola laburra hau amaitzeko, bueno, guk PowerPointarekin eta oso eroso ez gabiltza, eta kasualidadea egun hauetan topatu dugu Iruña herriko karriketatik fanzine labur bat, eta esan dugu, fotokopiatu eta eramanen dugu gaur jendeak eskuan izateko, eta hor idazteko, eta tatxatzeko, eta nahi duzuen egiteko, uste dut etxean ere izanen duzuela, hor pantaiaren bestaldean zaudetenak, eta besterik gabe, pixkat nola, bueno, gaurkoa prestatzeko hartu ditugu, Bionek eta Jok hartu ditugu hainbat kafe, hola, erlojuri gabeko kafe horiek, eta uste dut gaurkoa ere hortik zerbait izanen duela, seguraski, alegia, bueno, ireki samar eta ez dakit free jazaren munduan koka dezakegun, baina, hoxe, ilasmatzen dugun, buruan ditugun ari desordenatu eta kaotiko horiek, zuei pixkat ulergarri den modu batean helarazten. Eta hori da, besterik gabe, hola labur bilduz, nahi duguna, edo nahiko genukena da, pixkat, gure bide batzuk azaldu, askotan, eta, bueno, hemen Kike hemen dagoela, berai laportuko diogu bidegurutzearen ideia, eta ikusiko duzu bidegurutzea gaur izanen dela, termino, garrantzitsuenetariko bat, eta orduan, bueno, azalduko duguna da, gure bide partikular batzuk, laburki, uste dugulako garrantzitsua dela hori bigarren aitzin solas moduan planteatzea, gero bidegurutze posible batzuk, edo behintzat guk ikusten ditugunak, eta gero saiatuko gara pixkat ekialdeko zeparen kontagiorako eta garrantzitsu izan daitezken elementuak edo guk ala deitzugu pixkat horiek zuekin partekatzen. Berriz ere, eta ja Joni pasako diotitza, hori, guk ekialdeko zepa eta ekialdiko zeparen aldaera batzuk ezagutzen ditugu, eta hortik mintzatuko gara. Beraz, hemen hori, ez da egiporobilik egonen, Eta segurazki ekialdeko zepako aldaera horrekin ere kutsatutako beste batzuek emanen lukete beste azalpen bat, Beraz, bueno, hau gurea izanen da. Eta besterik gabe, ia nola heldu garen bide gurutzera. Ederki, hasi naiz. Bai, Iñakik esan bezala, pixkat gure ideia zen kasi personaletik, bueno, kasi ez, personaletik astea, larruarekin ibilita eta kalean ibilita ikasi eta gertatu eta zaizkigun gauzak azaltzea, eta pixkat horrek zehar eman duen Iruñan gertatzen ari den azkenean prozesu kolektibo batekin. Ni niretik hasiko naiz, ni Donostian jaioa naiz, baina gazterik 9 urtekin Iruñara aldatu ziren gurasoak eta han bizi izan naiz. Badugu hor, olako xok kultural bat,
Seguretxean hizkuntza nagusia euskara zen, eta batean Iruñara etorrita oso bestelako errealitate batekin egin genuen topo. Nik hainbeste agian ez, baina adibidez gure arreba kasi elebakarra zen Iruñara heldu ginela, eta batean oso toki erdaldun bat zenera aiatu ginen. Hori zerbait aldatu dela esango nuke, azken hamarkadetan, baina momentu horretan horrela zen. Helduz joan nintzela edo, gaztaroan bat zegoen, edo hainbat adibide eman nintzake hontaz, baina bada kontraesan bat, niri orain begiratuta irrigarria egiten zitzaidana edo zaidana, baina momentuan ezain beste, esango nuke. Eta bazen, nik ikasi nuen institutoan, anekdota txiki bat kontatzera, burua hausten zidan nola ikaskide abertzale eta engaiatuenak ez ziren gai olako debate serio bat euskaraz aurrera eramateko. Eta nik nire burua, nuen hola bereziki mundu horretan ikusten, baina nire ama hizkuntza euskara zen. Orduan bazen horrelako, dekalax bat raroa egiten zitzaidana. Hala ere, egia esan nire obsesio, nire interes nagusia nire bizitzan zehar musika beltza izan da. Hau da, afroamerikar edo jatorriko musika. Eta gero, honek ekarri dit horrelako konexio batzuk egitera bai euskararekin ere, gero azalduko dugun bezala. Hau pixkat dator, oso teoriko jarri gabe, baina badago niretzat musikaren aldetik nahiko egiazkotzat dudan gauza bat, eta da, gu bizi garen mundu hau ez dela imaginatzen ahal, hola esateko, termino hitan esateko, kapitalismoa ez da ulertzen ahal, bizi dugun mundu hau ez da ulertzen ahal komertzio triangular hori gabe, bai? Esklabuak ez balira batxiak eta Amerikako kontinenteko hainbat okitara eramanak izan, ez genuen mundu hau izango, beste bat izango zen. Hori uste dut biztan dena ideia hori. Eta hortaz, egia esan, azken 2 mendeetako, baina batez ere azken 100 urteetako musika guztia, musika beltzez zipristindua da modu batean edo bestean. Musikaren kanpoko norbaitentzat agian ez da bereziki interesgarria ideia hau, baina hori ikuste agian esango dudan egia objektibo bakarra dela. Hortaz, ni ikasketaz jazz musikaria naiz. Hola esango dut, nire ikasketa, nire goi mailako ikasketak edo jazzaren ingurukoak izan ziren, musika beltzaren ingurukoak. Eta jazzean badago ideia bat, eta da improvisatzaile handi bakoitzak, handi edo txiki, kasu honetan, bilatu behar duela bere berezkoa hotsa. Bere berezkoa duena eta beste inun edo beste inork agian emango ez duena. Hortaz, niri gertatu izan zitzaidan, mundu horretan oso sartua izan nintzelarik, ikasketa bukatzen ari nintzenean, nire boz horren bilaketan, batean topo egin nuen berriz alabeharrez euskararekin eta euskararen, nola esan, baina euskararen musikaren tradizioekin. Nik ikusten dudan bezala ez da tradizio bakar bat izan euskararen musikan, baizik eta tradizio bat baino gehiago. Orduan, laburran esan da, pixkat hasi nintzen, jazza ikasi nuen erramienta horiekin, edo sakontasun horrekin, ea gai izango nintzen euskararen musikaren tradizio horietan horiek estudiatzeko, eta horiek kontaktuan jartzeko, nolabait ni naizen horrekin, eta ni bizi naizen tokiarekin, eta bar. Musika beltzean, beti dago, musika guztietan, esango nuke, baina musika beltzean oso azalean, oso puri-purian bizi da musika eta komunitatearen arteko lotura hori. Nik ez dut sinisten, egia esan, galdetzen baldin badidazu, nik ez dut nire burua artistatzat, nik nire burua musikaritzat dut, eta hortaz eskulangilentzat, kasi esango nuke, bai? Eta hortaz, ez zait asko interesatzen ni olako templu, mistikaren templu batean nagoenik, eta jainkoek ematen didatenik horrelako ahots bat, herriari argia eman diezaiodan, baizik eta justu kontrakoa. Egon behar dudala, nik sentitzen dut, egon behar dudala kontaktuan bizi dudan toki horrekin eta bizi ditudan arazoekin, eta nire ingurukoek dituzten arazoekin. Eta pixkatortik, luzeago eman nezake, baina pixkator uste dut hor direla ideia nagusiak.
Eta hortaz, gero topo egingo dugu, prozesu horretan nintzenean, hain justu, Iruinkokoaren bide gurutzera iritsi nintzen, eta gero pixkat luzeago itzen dut, hortaz. Vale, pues pelikuletan bezala orain nik nire bidea azalduko dut bide gurutze berera heltzeko, ez? Eta, bueno, hau ez da pixkat, ez dakit, egolatra garelako, bideena. Uste dugulako ere gure inguruko, osea, bide gurutze hortan elkarrekin topatutako askoren historiak ere badirelako, ez? Eta ni, bueno, pixkat Jonek kontatu duen asanblada hortan, institutuko asanblada hortan, pues ni frentean negoen, ni nintzen txantrea noena, ez dakit, Iruñeko pixkat ekosistema ezagutzen duzu, txantrea ez, txantrea noena nintzen erdaraz. Eta, bueno, gero txistularia ere banaiz, eta dantza taldearen, osea, niretzako lehen Imanolek aipatu du alduntze eskolak. Bueno, ustut, gero hemen, laburki egon gara kafean, ustut, alduntze eskolak ja baditugula, ez? Eta hoietako bat izan zen gure kasuan dantza taldea. Iruña bezalako toki batean, hori Euskara hutsean funtzionatzen duen dantza taldea zen, eta hori guretzako, eskola, ezinbestekoa izan zen, kasu honetan. Eta besterik gabe, pixkat, dantza taldean euskaldun du, eta dantza taldean, eta pixkat txistuaren mutik eta, heldu ginen bidegurutze hortara, ez? Bidegurutze hori baino lehen, Iruinkokoa, gero azalduko du zer den hola laburrean, ez? Baina Iruinkokoa den bidegurutzire baino lehen, Iruñean izan zen beste bidegurutze, edo beste mugarri bat, bidegurutze hortara bidean, izan zela Jose Miguel Bidador pastorala, abizena zen Iruñeko euskaldunak, eta hau izan zen pixkat Iruñeko euskara elkarteek auzolanean ondutako pastoral, esaten zen pastoral Mañueteroa. Mañueta kalea ere da Iruñeko beste referentzia bat. Ikusiko duzu hemen izanen dela dena lokal samarra, eta gero defendatuko dugu hori zergatik. Eta, bueno, pastoral hortan ahiez ikasi genuen, auzolana, kilitxe batetik arago, edo gobernu batek aukeratzen duen kanpaina batetik arago, auzolana beste zerbait zela, ez? Eta hor, gogoan dut Kike Diez Doltzurunek idatzitako abesti bat kantatzen genuela, eta hor kantatzen genuen, ez dut gaur kantatuko. Auzolanean usatu dugu betiko agorraldia, ez? Eta hor, ekintzaren bitartez, ikasi genuen pixkat, hori, auzolanak eskaintzen zizkigun horizonteak edo zeintzuk ziren, ez? Eta hori izan zen azken mugarria, azken aurrekoa eta azkena edo planteatuko dugu momentu honetan Iruinkokoa dela, ez? Iruinkokoa ez dakit ikusteko paradarik izan duzuen. Gaur daño, okerrez banaiz, bi izan dira Iruñeko karriketan, ez? Hirugarrena Iruinkoko konfinatua izan zen. Baina, gaur eztabaida izan genuen, gaur ona bideo bat ekarri edo, eta erabaki dugu ezetz. Mitoak behar ditugula, gero esanen dugu moduan, eta beraz, Iruinkokoa ezagutu nahi baduzue, otsailaren 27an, Iruñera hurbiltzea hoberena. Bai, eta hori da, eta hor, Iruñean, eta, bueno, badira bidegurutze posible asko, egun hauetako, hartu ditugun kafe horietan, agertu zaizkigu batzuk, bada Euskal Herria Irratia, dudari gabe. Beste bat izan daiteke, pixkat kasualidadez edo ez, Iruñeko karriketan gaur egun argitaletxe askoren editoreak eta elkar hartzen dituztela kafeak, baita ere. Beste bat izan daiteke Iruñerriko musika taldeen arteko harremana, iruditzen zaigula rara abiz eder bat dela, estilo oso desberdinak eta haien arteko harremana eta zubilanak eta aliantzak eta oso interesgarri. Baina, bueno, gu gaur mintzatuko gara biren inguruan, eta bat da, aipatutakoa, Iruinkokoa, eta bestea da Laba. Beraz, igual Iruinkokoa Jonek aski ongi ezagutzen du barrutik, eta... Hasteko azaldu nahi nuke pixkat Iruinkokoa bera zer den, oraindik ezagutzen ez duzuen ontzat. Ere esan beharra da, gonbidatuak zareten oski, otsailaren 27an, baina bai
behin eta berriz azaldu den, egun hauetan azaldu den ideia bat, eta bada txikitasunaren aldarri bat. Bai? Nik, ezakit, musikari bezala, gaur egungo musika industriaren jolas toki horretan, edo jolas taula horretan, ez dut, eta hau nik uste hartu beharra dugula, ez dut borrokatzen ahal maila global batean. Nire zenbakiek, hola gordinean esateko, nire zenbakiek ez dute emango Spotify monetizatzeko. Hori horrela da, tamaina kontuagatik. Baina, hau ez da, uste dut, ez da hau arazo bat, baizik eta alduntzeko modu bat, bai? Horren aurrean, nik uste egin behar dudana da, orpoz-orpo ondokoarekin lanean ibili. Bada, afroamerikar tradizioan hori hiltzatuta gelditu den moto eslogan bat, da each one, teach one. Hau da, esklabuen garaian sortu zen zera bat, eta bazen esateko idazten eta irakurtzen zekien bakoitzak beste bati erakusteko beharra edo obligazionea. Turbotzaindian esango luketen bezala. Aurrera eramatea, ez? Eta uste dut badela asko hitz egingo dugun hontan guztian. Tira ba, Iruinkokoa da arte drama bat, Antxon Lukuk esango lukeen bezala. Bai, da drama, nolabait, drama totala, bai? Barne biltzen ditu bere baitan dantza, hortaz, bai musika ere, eta bersoa bestetik, berso improvisatua biztan denez, eta antzerkia edo drama bera, bai? Bi taldea handitan banatua da hori, batetik badira kokoxuriak esaten ditugunak, edo maskaradan aitzindariak izango direnak, eta koko beltzak, edo maskaradan buameak eta kauterrak izango direnak. Hau da, hitzek edo aritzek azaldu beharko lukete ni baino aize hobe, baina pixkat ordenaren edo establezituaren erakusteko modu bat dira xuriak, hau da, musikariak eta dantzariak, eta akuilu herriaren edo kontzientziaren akuilu lanetan dabiltzan koko beltzak bestetik, bai? Bi zera horiek. Eta nolabait, bersolariak egiten du pixka bat epaitu. Koko beltzak gutxiegi edo gehiegi estutu baldimadu, hor egiten den komentarioa, edo hor egiten den txantxa, edo hor egiten den kritika, hor egiten den trapu garbitzea azken finean, hori epaitu edo hori pixkat bere kontestuan eta bere tokian jarri. Esango nuke horrela, hori dela gutxi gora bera arte drama mota hori. Iruñeko kasuan, Iruñkokoaren kasuan, bada batetik mustra bat, hau da, hori, iaute igande horretan egingo dena, bada, goizean zehar kaletik ibiltzen da, eta eguerdi aldera Santana plazara joaten da, eta hor gertatzen daia mustra hori, nun, hori, demoroztian, dantza, antzerkia eta bersoak tarteka egiten dira, eta hor azaltzen da kontua. Hortik, noski, hortaz gain, goizean zehar egiten da horrelako kale buelta bat, goizeko behatziterritan hasita, eta urtero egiten dena da, Iruñeko aldezarreko 3-4 puntu, euskararen komunitatearentzat estrategikoak diren 4 puntu bisitatu, eta pixkat haien omenez, mokadu bat jan, beraientzat dantza zerbait egin, berso batzuk egin, eta hortik egiten da bueltatxo hori, plazara iritsi arte, eta plazan bertan, hori, esan dudan bezala, dantzak eta antzerkiak gertatzen dira. Antzerki horiek beti ere badira oso klabe lokalean, nolabait azken urtean gertatu izan dena azaltzeko eta horri buruz trufa egiteko, askotan modu nahiko zorrotzean. Erraz xamarra da Iruña bezalako toki batean, askotan aterako den ideia bat da, baina nik euskara Iruña batean bizi dut eta interesgarri zait kontrakultura forma bat delako. Ez da kultura dominantea izaten ahal.
beti azpian dagoen zerbait. Lehenko guna esaten zenuen bezala ez, kasi nik hor fanzinean agertu duten bada meme bat ez, zu euskaraz ari zara euskaraz salbatzeko, eni euskaraz ari naiz euskaraz salban azan, bai. Esan nahi dut, ni azken finean, ja, kasi 40 urteko gizon zuri bezala, euskarak egiten didana da privilegioak kendu, ez eman. Eta interesgarri zait ideia hori. Hortaz, claro, kokobeltzek asko egiten dutena, ez da inbeste ze zapaldua garen eta ze gaizki, ze berrizupeneko eta PSNeko eta gehiago egiten duena da gure komunitatea bere baitan xaxatu eta horren bidez esango nuke mamitu. Nik, horrela bizi dut. Esan. Gainera gertatzen dira gero ikamikak eta plazan esan zenuten ez dakiz zer guri buruz eta irratia aipatu zenuten eta olakoak gertatzen dira eta uste dut hori ere sanoa edo irrigarria badela. Kokobeltzen gainera irudi hori, ez dakit, behin baino gehiagotan esan da, Iruñak badu horrelako tradizio beltz bat, edo tradizio kanaia bat, hola zirtolarien zera hori, beti eukidugu hor aurreko belaunaldietan. Kontua da, kokobeltzek ekartzen dutena da zirtolari tradizio hori euskaraz eta batez ere euskaratik izan dadin. Eta badu horrek nik uste bere grazia eta bada hor zer ikasia. Pixkat musikaren alorrean, metafora bezala baliagarri baldima da, ez dakit, ze proposamenik horrela edo errezetarik besteentzat ez dakarkigu, baina behintzat gure eskarmentua eta hortik metafora gisa behintzat erabilgarria izango delakoan. Hasieran esan dudan bezala, ni musika beltzetik heldu nintzen, eta pixkat euskararen musiketara hurbiltzera, eta batean Iruinkokoa sortu zenean proposamena egin zidaten horko dantzetarako doinuak sortukoten nituen. Hortaz, Iruinkokoaren dantzen musika ez da tradiziozko musika, baizik eta bada, orain dela 3-4 urte sortuak izan diren doinuak. Estrukturalki eta melodikoki, lokatz sakonegietan sartu gabe, baina estrukturalki eta melodikoki egin izan duguna da dantzetan, bai nola dantzetan, ala musikan, hainbat tradiziotatik edan eta horrekin lotura eukiko zuten sorkuntza garaikideak eman, bai. Eta ez ni ez nator azken 30 urteetan dantza taldeetan jotzetik eta hori ezagutu dut, baina nahiko heldutan, edo sakondu dut hortan nahiko heldutan. Netzat, bazen hor zegoen zerbait eta interesa banuen eta parte hartu dut momentu diferentetan, baina azken urteetan egin nuen benetan horretan sakondu, hortaz, beti aipatzen dugun edo behin baina gehiagotan aipatzen dugun beste eslogan edo kasi meme hori, tradizioa garaikidea da, bai? Tradizioa ez da nik kutxa batean gordeta dudan edo liburu batean gordeta dudan jakintza saldo bat, baizik eta kontu garaikide bat, bai? Nik gaur Iruñan nire egiten dudan edo nire sentitzen dudan komunitate horri emango dizkiodan sorkuntza garaikideak dira. Ordea, kodeetan eta egiteko moduetan, uste dut, entzuten duenak aiza konektatzen du hori herri musika ere badela. Ez da, Iruñako gaur egungo herri musika posibleetako bat. Eta hortik Iruinkokoarentzat, ezakit. Bai. Igual, bigarren bide gurutze horrekin, labarekin lotzeko, ikusi dut justo hemen fanzinan ekarri dutela hori politika prefiguratiboaren eta pixkat plaza hartzearen ideia, ez? Eta hori da, pixkat politika prefiguratiboa, hori da, gaur aipatuko ditugun batzuk, iturri beltzetik edo iturri anarkista samarretik edaten dute eta hori da, hau da horietako ideia bat, politika prefiguratiboa. Eta hor, David Graeber, ezakit ezagutuko zuen, antropologo amerikarra, duela 2 urte edo ia zilakoa, berak bazuen politika prefiguratiboa azaltzeko hori esaldi hau, eta da, gauza bada beste mundu bat posible dela esatea, ez? Eta beste bat da hori bizitzea, laburki bada ere. Eta
Eta uste dut hori izan litekeela kulturgintzarako, baina baita ere euskalgintzarako esaldi ederra, ez? Alegia, ekintzaren bitartez, askotan gure helburuak jartzen ditugu alegiazko eszenatoki batean. Eta pixkat, iruinkokoak eta baita ere labak eta erakutsi digutena da, ekintzaren bidez hori bizitzen alduzula, alegia. Iruinean euskaraz bizi daiteke, bueno, euskaraz bizi gara. Ez, eta hori probatzen ari gara. Eta Jonekin hitz egin genuen aurrekoan, guretzako ze zirragarria den, eta hau transmititzea zaila da, baina iruinkokoaren egunean, eta hau iauteri askotan gertatzen da, baina goizeko 9:00 Iruñeko karrikak utxik daude. Eta hor ikusten dituzu 70, 80 lagun, oihuka, musikarekin, euskara hutsean, eta momentu hortan hori da Iruña. Ez da besterik. Eta 80 lagun horiek bizi dutena, hori da ez, eta hortik plazartzearena, beste fanzine honek jasotzen duen, beste antropologo baten esaldia ez, eta da, behin-behineko eta behin-betikoaren arteko aldea da, ilauteria eta iraultza bereizten dituena. Bai? Bata, ilauteria provisionala da, eta iraultza behin-betikoa. Baina, bueno, guk ilauteri hortan egiten duguna da, Iruña irauli, eta Iruña euskaldun bilakatu ez, guretzat bakarrik bada ere. Eta uste dut horrek baduela balio bat, bai, moztu problemari gabe. Eta esan nahi nuena da, labaren inguruan, hori dela bigarren bidegurutzara pasa horretik. Beste zati garrantzitsu bat utzi dut kanpoan, iruinkokoaren egunarekin hain tematuan nintzen, ze atzendu dut, niretzat oso gauza garrantzitsua dena, eta gero labarekin uste dut lotuko zaituena aize. Eta da, iruinkokoa egiteko eta garatzeko ideia sortu zen momentutik, erabaki politiko edo estetiko edo ez dakit zer bat hartu zela, eta zen euskaraz izango zela. Bai, eta euskaraz izango zela prozesu osoa. Eta ni musikari bezala, nire kasi 40 urtetan, lehenbiziko aldiz, bizi izan nuen, errepika guztiak euskaraz izan zitezen, sortu behar nuen musika sortzeko bilera bakoitza edo koordinazio bilera bakoitza, hori guztia euskaraz bizi zedin. Eta batean, politika prefiguratiboaren ideia horrekin egiten du bat, niretzat, agian beste toki batzuetan edo beste batzuentzat irrigarria izango den momentuan, baina horrelako prozesu oso bat euskaraz bizitzea bada posible dela ikusteko modu bat, bai. Eta kuriosoa da, eta justu ekialdeko zeparen aldaera guztietan, aldaera guztiak zeharkatzen dituen kontu bat da, euskaraz egiten direla, baina ez euskararentzat, bai. Eta hori bada zerbait. Niretzat, jostun taldeek, ez dakite, lehen ere nola jostunak aipatu diren, jostun taldeek ere, mozorro horiek euskaraz josiak izan dira, bai, Iruñean. Eta mustraren eguneko bazkaria, euskaraz kozinatua da. Eta horrek, barnebiltzen du asko. Eta horrek sortzen duen azkenean bada sare bat. Nik Iruñean, Oier Zúñiga bat, Oier Zúñiga eta biok, pixkate, adintarte bat badugu, eta elkar ezagutzeko eta elkarrekin lan egiteko genituen txantze guztiak hartuta oso gutxi ziren euskaraz. Posible zen noizbait teatroa eta musikare elkarrekin lan egitea suertatzea, baina euskaraz gutxi ziren, eta justo Iruinkokoak sortu du gure arteko harremana hori izan da adin, ez? Eta, balio handikoa da guretzat. Vale, heldu gara bigarren bidegurutzera Iruinkokotik. Labako jende batek esaten du, ez dagoela horren zuzenki lotuta, baina ni iritzi kontrakoa naiz. Niretzako bai badari bat Iruinkokoa eta dudari gabe laba elkartzen dituena, hasteko ia jende bera garela edo jende beretsua. Pues minutu. Iruinkokoarekin aipatu ditugun asko uste dut laban ere aplika daitezkela, eta igual pasako gara labaren bidetik pixkat azkeneko bi orrialde hauetara fanzinean. Uste dut egileek
ez dutela frivolidade ariketa bat egin nahi izan virusaren kontuarekin, baina, bueno, zeparena, pixkat adibide, edo metaforak ederrak eskaintzen zituen gauza batzuk azaltzeko, ez? Eta hor agertzen da, Iruñeko iturriak, ezakit ezagunak dituzuen, gero eta gutxiago gelditzen dira Iruñean, hauek ziren pixkat betidanik izan ditugun iturriak hirian, eta Jonek, kasualiadez, igandean idatzi zuen berrian joten inguruko, iritzi artikulu bat, eta horra maitzen zen esaldi niretzako eder batekin, eta anekdota hutsetik arago, eramaten jarraitu behar dugu. Ziur baikara gure ahots unibertsala iturri lokalarekin lotua izatetik helduko dela. Orduan, guretzako, eta uste dut labaren fenomenoa edo ez dakit nola esan, edo laba azaltzeko, naiz eta guk erabili ditugun suarekin lotutako ideia batzuk, eta sumendiekin eta bar, uste dut iturri partikular hortatik baduela asko, ez? Eta ezin dela ulertu, iritzi personala da berriz ere, lokaletik alegia uste dut, egin du labak egiten duena dela etxera buelta bat, etxera buelta kontziente bat, eta Iruñean eragiteko proposamen bada. Alegia ez dago inongo pretensiorik, ez herrigintza, ez naziogintza, ez deus auspotzeko, gure aberria, kasu hontan, nire iritzia berriz ere, ez naiz urranditan sartuko, gure aberria da arga ertzean eta ezkabapean luzatzen den hori, ez? Eta hori da, eta pixkat, hemen aipatu dugu, pixkat, ekialdeko zepa kutsatzeko, aipatu dute, ekialdeko zepa kutsatzeko hori, protokolo egokitua herritarrentzat zein izan daitekeen, ez? Eta hor aipatzen dira, igual guk ikasi ditugun batzuk, ez? Edo, bueno, intuizio batzuk, eta bat da, hurbileko kontaktuak bermatu behar direla, bai, badakigu kontziente gara, maskariarekin egin marko dugula, baina elkartu, bidegurutze horiek sortu, bidegurutze horietan elkarrekin egon behar dugu ezinbestean. Transmisio komunitarioa, hau ere lapurtu diogu virusari. Transmisioa, kafe inguru horietan luze mintzatu ginen, transmisioa guretzako ez da goitik bera egiten den zerbait, ez da zaharrek azaltzen duten hitzaldi bat. Guretzako transmisioa da ekintzaren bidez elkarrekin egotea. Eta hori lotzen dugu belaunaldi arteko proiektuak behar, edo uste dugu behar ditugula, edo gurean horiek funtzionatu dutela. Bai, alegia galdera ez da, edo guretzako galdera ez da gazteekin zer, oza, gazteak zer, edo gazteek zer, da gazteekin zer egiteko prest. Bai, hor bada belaunaldi arteko harreman kurios samar bat, eta da lekukoa pasatzarena, bueno, lekukoa pasatzea guk ez dugu irudikatzen diskurso baten, transmisio batekin, edo ez, guazen elkarrekin gauzak egitera, eta hola ikasiko dugu bai biek hau nola egin den eta nola egin dezakegun. Beste bat, aldaera, zepa berriak eta hibridoak. Bai, uste dut, eta bai Irunkokoak eta bai Irunkokoan eta Laban ikasi dugun gauzetako bat da, konplejuri gabe aldaera berriak sortzen eta prozesatzen, edo ezakit, edo bilatzen, edo ez, gurutzak eta hortan. Jonek aipatu gauza bat, eta uste dut etxe honetan ere tokatzen dela pixkat esatea, ez? Eta da, laba, badakizu gauzak izendatzea ez dela gauza hutsala, alegia, ez da sinplekeri bat, zerbaiti izena jartzea, ez? Eta orduan, laba izendatzeko hilabete batzuk eman genituen. Eta hor bazen, eta hor belaunaldien arteko harreman negoziaketatik ere, ekintzatik, baina baita ere negoziaziotik ere bada asko, eta nola dituko diogu, laba. Baina laba zer? Laba? Laba, baina, abizen bat behar du horrek, ez? Ez, laba da. Eta sinplekeri bat dirudiena, uste dut, atzean horrek bazuela transfondo garrantzitsu bat, ez? Eta Jonek aipatu du, euskaratik, euskararentzat, euskaraz, hortik ere bazuela, ez? Eta gazteek aipatzen zutena zen, ez du abizenik behar, laba euskaraz dela ez da azaldu behar, edo euskararentzat dela, ez? Eta uste dut, ekialdeko zepak hortik asko duela. Eta baita ere,
uste dut atzematen dela eta gaur igual nahi izan dugu baita ere performatibizatu edo kontrakulturatik asko. Alegia, guretzako zaila da imaginatzen baliabideak alde dituen sorkuntza prozesu bat. Alegia, ohituta gaude baliabiderik gabe lan egiten eta uste dugu gainera hori dela Ekialdeko Zeparen loraldiaren motiboetako bat. Bai, txantxetan edo ezain beste esaten genuen galdera ez, behin baino gehiagotan entzuten dugu azken hilabeteetan galdera, eta Iruña, ze gertatzen da Iruñan, eta Iruñan gertatzen dena ez da posible, posible da, hain zuzen ere, Iruñan euskarak ez duelako balio lan on bat bilatzeko ere. Hortarako behintzat ez du balio, orduan baditu beste erabilgarritasun batzuk. Eta aldaera berrien kontu horretan adibidez, oso biztakoa da niretzat, musika talde gazteen arteko harreman hori oso estilo edo kultur mota diferenteen gainekoa dela. Eta justo lotzen dituena da, musika oroar ikusteko modu bat, eta beraien artean euskara harremantzeko tresna eraginkor bat badela. Eta horrek egiten duela hor pixkat estena hori edo mamitu, neurri batean. Nik badut amaitu baino lehen barkatu. Ideia bat hor agertzen dena, eta hau aipatu nahi genuen behin eta berriz kafetan agertu delako, eta da mitoen beharra. Txantxetan horbaitek aipatu izan du, ekialde, badakizu ekialdearen historia eta gaur ere izen hori jarri dugu. Guretzako, adibidez, laba sortu zenean, hor egon ziren iritzi artikulu batzuk, eta esaten zuten, joder, hauek metafora berriak ekarri dituzte. Ez, metafora berriak ez, mito berriak. Alegia, arago goaz. Mitoa da diskursioa, baina baita bada ere hor desioaren, fantasiaren, ametsen munduan eta baita ere sineskeraren munduan mugitzen den zerbait, ez? Nahi duguna da mito berriak sortu, ez horren beste hitz egiteko manera berriak eta orain bai amaitzeko beef bat ez egin barko dugu. Alegia tiradera txiki bat edo pike bat eta da hori galdetzen digutenean Iruña herrian zer gertatzen da eta nola eta bueno pues beefa da. Joder, tio, Iruña herrian laukatuk hau egin badugu, ze hostia, ari zarete Bilbon, Gasteizen, Baionan eta Donostian. Mila esker. Eskerrik asko mutilak. Bueno, ez dakit baduzuen galderarik, bai Jonentzat edo Iñakirentzat, labur erantzuteko moduko galderak, mesedez? Ze badakigu ja luzatzea gustatzen zaiela. Ze esan dute goizan 2 orduko badutela hitz egiteko. Orduan, hemen galderarik baduzue, etxekoek ere idatzi dezakezue, esku altxa eta mikrofonoa pasako zaizue. Ez? Eta bestela ere laban edo Irunkokoan elkar ikusiko guta. Kafe asko hartzeko itxura dute eta... Hori da. Ami esker. Eskerrik asko, Jon eta Iñaki. Eta orain, edozein proiektu egitasmo edo egitarau bideratzeko, ezinbestekoa den esparru bati buruz arituko gara, komunikazioari buruz alegia. Burutu komunikazio agentziatik datorkigu gure gaurko gonbidatua, Josu Bergara da bera, eta gure proiektuen komunikazioa era estrategikoan egiteko zertzelada batzuk partekatuko dizkigu. Aurrera, Josu. Entzuten da, ezta? Bai. Bueno, lehenengo eta behin eskerrik asko topagunari eta gonbidapen honegatik eta bueno, nik kontako dena da nire esperientzian oinarrituta dago, ez? Apurtxu bete
ez da ego ariketa bat, baina bai dakit apurtxu bete berezia izan dela niri bilbidea, eta gehien bat, barezik ineztenien, inzidanean, gonbitea, honen inguruko gogoeta bat egiteko, pentsatu nuen, zeren inguruan hitz egingo dut, ez? Eta komunikazio estrategikoan txapa bat botako diet, aspertuko dut jendea horregaz, ez. Planteatuko dizuedana da erronka txiki bat. Orduen, saiatu naiz, 11 puntutxuetan edo, jasotzen niretzat zer da estrategikoa komunikazioan eta zer da aplikagarria modu simple baten zuen proiektuetan. Bai. Orduen, joango naiz apurka honen inguruan hitz egiten, baina hau da niretzat olako axioma, olako totem bat, nik beste gauza bat izateko ikasi nuen, eta apurka joan nintzen mundu honetan sartzen, eta gaur honetara dedikatzen ez. Eta ikasi dudana da, bai kulturgintzan, bai euskararen munduan, eszenatoki honen gainean egon naiz hainbat bider, baina gehienak izen da gitarra bat eskuetan eta kantatzen, azkenin hau klabe dela, eta komunikazioan gauza bera pasatzen da. Guk lan asko egiten dugu enpresa, elkarte, erakunde anitzekin, eta askok esaten didate, baina Josu, ez dakit nola hasi. Esaten diot, erraza da, hasi, eta adibidez ekialdeko separen adibidea oso argia da, oso garbia. Apurka hasi dan proiektu eta estanda bat suposatu dagoena, ez? Bale, nortzu gara, hau oso askar pasatuko dut. Ezkenien gu burutun lantalde ezberdina eta pizkat marketing digitalen aritzen garen pertsona ezberdina gara, baina gehien batzen gaituen edo batzen gaituzte bi gauza. Alde batetik, sormenarekiko pasio bat, hau da, gauzak nahi ditugula egin beste modu baten, eta jendea guregan etortzen da esaten digu, nahi dugu egin folletu bat, katalogo bat, edo inkluso hitz bat nik gorrotu dudana, panfleto bat, hostia. Ez, beste gauza bat egin behar dugu. Zergatik, jendeak ja ez dituelako panfletoak irakurtzen. Askoz jota igual erabiliko ditu bokadilloa barruan sartzeko, baina egin batea ez dira irakurtzen. Eta hau da nire ibilbide profesionala, azkenien zergatik jarri dut hemen, 11 saltzetan egon naizelako, eta askotan ekintzailetasuna edo olako hitzaldizak emoteo zenien jende gaztearen aurrean institutoetan eta olakoetan esaten diet behitu. Ni hainbeste lekuetan ibildi naiz eta beti leku batetik edo bestetik zeo zer atara dut, ez? Azkenien komunikazioan goza bera pasatzen da. Komunikazioaren formula beti da bardina. Da ABC moduko bat eta aplikagarria leku guztietan. Zer aldatzen da? Aldatzen dira pertsonak, aldatzen dira moduak, aldatzen dira publikoak. Orduen, gehien bat, sari batzu jaso ditugula eta bar, txaparik ez dut emango negaz, baina gehien bat honetara sartzen nintzen. 11 aholku simple komunikazioen aritzeko. Lehenengoa zein da, etxe bat egiteko, finkatu behar direla oinarriak. Eta zeintzu dira oinarriak? Hor dago, berba bat asko ez jatena gustaten, guk euskaraz erabiltzen dugu markagintza, baina azkenien, zer da, jakin zeintzu diran zure etxearen oinarriak komunikazioan. Laba esaten badutzuet, eta eskatzen badutzuet kolore bat esan, ze kolore esan goztazue? Gorria, ez da. Zergaitik da hori? Porque labak egiten dituen proiektu guztietan kolore gorria erabiltzen dute. Azkenien komunikazioan eta publizitatean matxakea funtzionatzen dauelako. Eta hau, tontokeri bat emoten dau, baina ez da hain arraroa. Askotan pasatzen zaigu, joaten garela leku batera edo bestera, eta esaten digutela, edo galdetzen diegula, zein da zuen kolore korporatiboa? Ez dakit, baten akoratzen naiz hezkuntza zentro baten esan doztela zuzendaritzako batek. Berdea, ze kortinak berdeak dira. Hori oso ohikoa da, orduen, gauza bat ez dana hain zaila da oinarri batzu finkatzea. Eta lehenengo puntua, guretzat oso importantea dena, eta ez dala hain, ez dena hainbatetan erabiltzen da, hauze, testuinguruaren azterketa. Ez dutzuet, ez naiz astuna izango honetan, baina bai, adibide gisa esango dizuedana da, ze urtetan gaude? Gaude 2022 urtean. Hau,
bueno, oso gauza simplea moten dago, baina ez da horrenbestekoa, porque ikusten ditugu hainbat eta hainbat eta hainbat lekuetan 2001 erabiltzen ziren prozedura komunikatiboak aplikatzen. Eta zergaitik, jendeak beldurra duelako gauza berriak aplikatzera. Euskararen komunikazioan, kulturgintzan eta hainbatekoetan ere gertatzen da. Eta horregatik egiten dira gauza batzuk ez dutela zentzurik gaur egun. Zergaitik gizartea erabat aldatu delako. Nola aldatu da? Adibidez, digitaltasunean. Hau oso gauza argia da, ni gaur zubekaz batera gonaz hori esarrita, eta jende asko ikusi dut telefonari begira, whatsappeatzen, edo telegrameatzen, edo zu bezala, edo beste gauza batzuk egiten. Bueno, gaur egun aukera horiek ditugu, ez? Balia ditzagun gure mezuak zabaltzeko, eta jakin ditzagun jendeak gure mezuak jasotzen dituenean, dagoela multipantaila baten. Telesail bat ikusten ari zara, eta zaude telefonoarekin, edo beste gauza bat egiten. Eta gure garunak, buruak edo logikak lortu dau pauso horiek ematea, ez? Bueno, hori garrantzitsua da mezuak bidaltzerak orduan. Zergaitik, gero pizkat horretan sartuko naiz, baina gehien bat, ekidin edo saiestu, euskitzen batean dutelako aditzak erabiltzen, baina saiatu bargarela neurri baten ez erabiltzen, ez izaten astunak mezuetan. Jendeak ez ditu irakurriko gure mezuak, eskaneatuko ditu, holan, eta horren arabera erabaki. Eta hori askotan pasatzen zaigu. 2, gizartearen aniztasuna aldatu da. Nik adibidez nire 2 alaba txikideko daz, nire bikote kidea, ez da euskaldun erdalduna da, eta ni askotan ikusten dut nire burua etxean, umeen atzetik euskaraz, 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 euskaraz. Ez da, jode, ze hori hitzapen izango dabe, ni jasarra nahi zenean, izango dabe, ki pesau. Baina egia da, lortu da laurek euskaraz egitea Bilbo baten bizi gara, baina gizartea eta gure inguru hurbila erabat erdalduna da, ez gaztelera duna, baizik eta Wolof, arabieraz edo dana dalako ibiltzen ari asko. Orduen, gure gizartea hau da, ez da 1980ko hamarkadetako gizartea, erabat aldatu da. Eta komunikazioa aldatu beharko litzateke bai. Eta gizartea ultrainformatuta dago. Honek zer esan nahi dago. Etengabean jasotze ditugula mezuak, ez? Ontxe bertan begiratu dut eta ikusi dugu hori, komentatu dugu, Urkulluk erabaki dauela, neurriak mantenduko direla, dolako zeo zer, ez? Bueno, hori segiduan jasotzen duzu. Ontxe momentuan, eta zure telefonoa ona eltzeiatzu, ez? Azkenien, hori da nolabait sintoma bat. Eta zer esan nahi dagoenek, azkenean jendeak jasotze dituela, hainbat mezu egunean gitxi gora bera jasotze ditugu 400 mezu ezberdin. Eta sartze zara metroan edo zoaz kaletik ez dakizen kartel ikuste dituzu. Orduen, gure buruak ze egin dau. Ze bestela soratuko ginateke. Egin duena da, erabaki ez duela balio ezer eta bakarrik gauza oso txikietan finkatzen dela. Orduen, komunikazioan eta nahi baldin badituzue, antolatzen dituzuen ekitaldi horien gana jendeak informazioa begiratzea, zelakoak izan behar dira informazio horiek? Simpleak, errazak, erakargarriak, ezberdinak, ez olako txapa bat, tostoi bat, dana irudiz beteta, porque jendea hori atzera botaten da, baina normala dalako. Bueno, joera berriak, 2. puntua. Ez euki beldurra tendentzia berrietara, ni pizkat arduratuta nago honetan. Eta ikusten ari naiz, digitalizazioa oso askar doala, jende pilo bat eta bat ez be, gazteak oso sartuta daudela kanal digitalen egunerokotasunean, izan Twitch, izan YouTube, izan dena delakoa eta etorriko direnak, eta euskara pizkat galtzen ari dela, edo ez dela heltzen neurrietara, badakit Twitcheko komunitate badagoela, eta bar. Baina nik uste dut euskalgintzaren ardura bat, edo erronka bat izan behar dela, nola lortu youtuber gehiago egote euskeraz. Nola lortu jendea euskaraz sortzea sarean etengabe. Ze hor egongo da gazteen
kuadrilla, igual ez di urtengo poteoan, ez di urtengo, baina egongo dira hor. Orden, nola lortu euskaraz egin dezaten etengabean hor. Eta hor dago klabetako bat, nik uste dut lortu beharko genukela lantzea pizka. Baina nola aldatu da bizitza? Paperetik digitalera, zuzenekotik streamingera, hori gertatzen ari da, ezta? Eta, bueno, hemen eneiza jarriko oso filosofikoa, baina adibidez aztertzen baldin badituzu egin dela 40 urtego kantak, danak ziren guk euskaraz, eta gaur egun nitik abesten dau jende askok, ez? Zergatik hori da, zergatik da, bazkenean, esango nuke soziologikotik ere, edo ikuspuntuaren eskema aldatu dela. Sortzaile ongan ere, sortzaile askok, ni ere, nitik idazten ari gara. Eta beste gai batzu daude mai gainean. Eta lehen zan kooperatiba, koordinazioa, elkarlana, gu zan, ez? Hori aldatzen joan da. Eta hori konstienteak izan bargara gizarte aldatu dela horretan. Bueno, komunikazio estrategia bat finkatzeko gauza bat oso argia, oso simplea, oso lergarria. Publikoak identifikatu. Ez da bardine, 20 urteko pertsona bat ondarrun bizidana, edo abaltzizketan, edo 80 urteko lagun bat lodosan bizidana. Vale. Berez, emonleike gauza argi bat, baina azkenien mezuak banatu behar dira, eta erabaki behar da nor, zer eta norentzat. Eta hau, ez naiz etorri ona eleiza honetara zermoi bat botatzera, baina bai aholku batzuk emotera. Orduen niri aholkuetako bat, hau da, denak ez du balio, berritxarrak esate zuen bezala ez, denak ez du balio, dana guztiontzat ez da. Orduen, saiatu zaitezte, edo bintzat horrela guk estrategietan horrela saiatzen gara, bakoitzarentzat edo talde bakoitzarentzat gauzak egiten ezberdinak edo erakargarriagoak. Eta hemen dago, zelan da, filosofo bat, Zygmunt Bauman ustot alan esaten dela, eta berak deuko teoria bat neko gustatea atela loko kasuetan dela modernitate ligidoarena. Azkenian, nola aldatu da gizartea azkeneko 40 urtetan? Nolabait, esan daiteke, lehen jendeak fideltasuna zeukala gauza askorekiko. Markak, eta guk markekin egiten dugulan. Guri kontratatzen gaituzte markak euren estrategia finkatzeko. Lehen nire aita zeukan kotxe bat, marka batekoa, eta hurrengoa erosten zuen, eta esan marka berekoa. Hori ja ez da horrela. Jendeak ez dauko fideltasuna markekiko. Jendeak aldatzen dau, etengabe eta ez dauko beldurrik aldatzeko. Baina badira gauza batzuk mantentzen direnak. Eta bat da euskara. Erabili ditzagun gure komunikazio estrategietan. Fideltasun horiek existitzen dira. Baina munduan orokorrean ez da existitzen. Eta geroz eta apurketa gehiago gongo da horretan. Hori da behintzat guk uste duguna. Eta bueno, hemen da, pizkat gauza gizarte aldaketa erabateko egondala. Ni honetan oso tematuta nago. Ikusten dute jendeak daukon aukeraketa ja etengabekoa dela. Klik baten edozer erosilik ezu edonon. Orduen, hor komunikazioa egon behar da bebai horretarako prest. Eta zergaitik suertatu da hori, azkenen mundu digitalaren ondorioz, neurri handi baten. Laugarren tip edo gomendioa izango zen helburuak finkatzea. Ez helburu komertzialak, guk askotan egite ditugu adiez matrikulazio kanpainak eta horrelakoak. Eta nik esaten ditut antzeko gauzak leku askotan, ez? Eta tokatu biat, unibertsitateekin lan egitea, ikastola, hezkuntza zentro publiko eta barrekoekin, eta zen diot, publizitateak edo komunikazioak ez dotzu bermatuko hilara bat egotea hemen jendea apuntatzen. Publizitatea eta komunikazioa egiten dagoena da lagundu pizkat. Baina ez da magikoa. Osea, nik ez dut egingo kanpaina bat eta zuen ekitalde guztia beteko dira. Hori egingo banu, izango nintzen, ez dakit, txan magoa. Baina ez da kasua. Orduen, egiten duena da bultzadatxu bat emanez, laguntza apurtxu bat emanez. Orduen, zertan finkatu, edo zer finkatu behar dugu hori lortzeko? Alde batetik, helburu komunikatibo argiak. Hau da, azkenien, zer da lortu nahi duguna komunikazio honekin? Eta helburuak izan behar dire lorgarriak. Ze bestela, prozesu traumatikoak sortzen dira, eta jende asko haserratu egiten da.
ni musikaria naiz. Ez oso ezaguna musikari zala, baina 5 disko dekodaz eta kontzertu asko eman ditut, ez? Baina lehen aipatu dut berritxarra, nire kasua ez da bardina, ni ez naiz berritxarrak, ez naiz chill mafia, ez naiz izaro, nire dekodaz helburu lorgarri eta hurbil batzuk. Komunikazioan ere, orduen saiatu behar naiz, hoiekin lortzen helburu hoiek, baina ez jartzen helburu batzuk hemen daudenak baizik eta hurbilak, erosoak, eta nik uste dut horrelako prozesuetan zuen kasuan ere askotan antolatzaile bezala horrelakoak izan behar dira. Asko gustatu zaite ekialdeko separen azalpena oso modu argian azaldu dutela. Igual, ez dakit konstiente edo modu inkonstientean, baina egin izan dutena da askunde estrategia bat apurka-apurka joan dana, osatzen, eraikitzen puslea apurka-apurka. Bueno, niretzat hori oso klabea da. Eta horrekin batera, nun datoz disgustoak, eta nire antolatzaile izan nahi zain bat kasutan, askotan pasatzen dalako hau. Antolatzen duzu gauza bat, ilusio pilo bat jartzen duzu, gogo pilo bat jartzen dituzu, eta ez da torri inor. Bueno, hori ere gertatzen da. Euria dagoelako, atletiken partidu dalako, dana dalako. Eta azkenean kultura, eta kulturaren komunikazioa, eta kulturgintzan, euskarazko kulturaren komunikazioa, ez dut esango marginala dela, ez guztetan hitza, baina ez da nagusia, ez dako sekulako publikoa ja zuk zer esango diosunaren zai dagoena. Orduen jakin behar dugu, zer garen, nun gauden, eta zer da lortu nahi duguna. Eta hori da gitxi gora bera puntu honetaz nahi nuena. Urrengo puntua, 5. Ezaugarriak eta balioak. Hau da, zuek isoski bat dekozu, ez? Ekitaldi bat. Zer egingo zenukete isoski hori ondokoari saltzeko, ondokoari eskaintzeko. Lehenengo eta behin, esan isoski badela, izan likela gauza bat logikoa, baina izan beharko duzue bai ze zapore dun den, ez? Baina hau askotan ez da gertatzen. Hau da, egite ditugu ekitaldiak, eta ez dugu azaltzen oso ondo zeri buruz dan. Eta jendeak esaten du, zer da, ez dakit nok antolatzen dauen, topagunak antolatzen da, joango naiz, baina ez dakit oso ondo zeren inguruan dan. Eta niretzat hor dago komunikazioaren akatzetariko bat. Azkenean, sinpletasunetik aldentzen garela eta hitz ponposoetan galdu itzen garela. Orduen niretzat hor dago klabetako bat. Eta gehien bat, zer da azaldu behar duguna? Zein da oinarrizko kontzeptua, hau da, zer da guk eskaintzen duguna momentu horretan, ekitaldi horretan edo dana dalakoan, eta zein da gure DNA, zer gara, gu zer gara, nortu gara, zergatik antolatzen dugu hau, norentza da, eta ez euki beldurrik, ento behintzat hau da nire gogoeta, hainbat kanpaina egin ostean, ez euki beldurri mezu zehatzak emoteko leku zehatzera heltzeko. Niri ez dinatez askotan bezeroak eta doztie, Josu, gure dugu bota edo atera produktu bat para arrasar. Queremos la viralidad. Hori da gauza bat askotan entzuten dudana. Eta kontuz hori ez da lortzen egun batetik bestera. Batzutan tokatu zaigu tekla bateri eman diogula. Eta, bueno, asmatu dugu, baina hori oso ezoiko kontu bada. Hori lortzen da batzuetan. Orduen, hori, azkenean, helburu lorgarria jakinda edo jarrita. Eta apurka eraikitzen joan da, azkenean komunikazioa zirimiri baten modukoa da. Apurka lortzen dan gauza bada. Guretzat, hau grafiko hau importantea da. Zer da marka bat? Zer da elkarte baten marka? Elkarte baten marka ez da logotipo bat. Ez da tipografia bat, ez da kolore bat. Ez dira pertsona batzuk. Elkartearen marka edo marka komertzial bat da pertsonak uste dutena gauza baten ingurua. Orduen, hori nola aldatzen da? Egun batetik bestera hori ezinezkoa da. Jendeak esaten duenean marka aldatuko dugu. Marka inoiz ez duzu aldatzen. Egiten duzuna da marka berposizionatu jendearen buruan. Eta nola lortzen da hori? Apurka gauzak mugitzen. Izan like nortasun grafiko aldatzen, hau da logotipoa, aldatzen mezuak, aldatzen lehendakariak, aldatzen lekuak, egoitzak, eta bar. Baina garbi eduki behar dena da, zertarako, nora gure dugun joan. Nik esaten baldin badizuet orain, burutu dala, bulego bat,
publizitatea egiten dagoena eta Bilbon dagoena, pentsatuko duzue gauza bat, ez? Que flipau, no seke, nahi dozuena. Baina, azkenean guk eskaintzen dugu zerbitzu bat eta lan egiten dugu komertzialki modu batean, ez? Baina esaten baldin baizuet gauza bera eta Donostin gaudela, beste gauza bat pentsatuko duzue, bakarrik kokapenaren aldaketagatik, ez? Bueno, azkenean marka bat, ez dago bakarrik egiten logotipo bat, egiten ditu gauza askoren batuketa. Horrekin batera, 6. bezura pasako naiz, zesto nahi denbora asko pasatu, eta bueno, hau eukiko duzu begiratzeko aurkezpen osoa, baina zeneko pan joaten naiz, baina urrengoa oso simplea da, eta da mezuak. Mezuen lanketa, zer ikusten duzu hemen? Ezer. Letrak eta letrak eta letrak. Bueno, alakoak ikuste ditugu pilo bat. Josu, nahi dugu webgune korporatibo bat egin. Dale. Eta, bale, zer jarriko dugu hemen? Eta bialtze hostie, 1000 hitz, ez daukenak, ez hankarik, ez bururik, ez negritarik, ez izenbururik, ez ezer. Eta nik esaten diet, a ber, jendeak ez duela irakurtzen, jendeak eskaneatu egiten duela. Egiten du, eta gero, bere konklusioa atera. Ni enpresa hau sortu aurretik izan dituen beste batzuk, eta horietako bat, izan zen bat, online salmentan aritzen ginena. Eta akordatzen naiz, nire kuadriako batek, erosi zuela, gure produktu bat, zala, izenburuan jartzen zuen. Betaurreko graduatuak, azpitituluan edo, betaurreko graduatu hauek ez dakiz zer. Eta gero, eskaintzaren gorputzean, betaurreko graduatuak ez dakiz zer, ziren Ray-Ban batzu, ziren ilunak. Erosi zituen, eltzera heldu jakozan, edo jaso zituen etxean, eta esan zidan, graduatuak daudela, esan nion, a ber. Zenba bier idatzi behar dago bat zuk irakurtzeko, ez? Azkenean, eta hori da sintoma bat, eta sintoma zerena, jendeak ez duela irakurtzen, eta are gitxiago gauza bat egiten denean modu konpulsiboan, klik bat egiten denean. Askotan pasatzen da, jende asko apuntatzen dela, edo izena emoten duena ekitaldi batera, eta gero ez doala. Zergatik, emoten duelako izena, edo apuntatzen delako une batean, eta gero handik 10 egunetara jaztu zaio. Porque bizi gara, zoritxarrez, kultura batean dela, edo egoera batean, gizarte batean dela, klinesaren gizartea egiten dut nik, diusari tirar. Jende asko horrela bizi da, zoritxarrez, baina bilakaera hortik joaten ari da. Hau da, gauza bat egiten dut, eta bihar astu egin zaitekin nuena, ez? Orduen, hori aldatzeko oinarri finko batzu mantendu behar ditugu. Eta mezuak matxakatu. Bueno, honekin batera, pues azkenean zelako izan behar da gure mezua. Izan behar da hasi baten modukoa. Jendeak ulertzeko modukoa izatea, txikitsua, eta haunditu egingo da apurka-apurka. Koloreak, lehen aipatu duana, gauza bat oso simple emoten dauena, hurbila izan daiteke, eta jendearentzat erakargarria. Nik esaten badizuet, telefono konpainia maten marka eta laranja kolorea, burura etorriko zaizue bat. Banku baten marka eta gorri kolorea etorriko zaizue beste bat. Eta horrela, jarraitu gaitezke, nahi duzuen arte. Zergaitik gertatzen da hori? Errentagarritasunarekin lotura dukelako eta publikoarekin lotura dukelako. Orduen, ekitaldi bat antolatzerak orduan, edo mezu bat zabaltzerak orduan, edo bazkidetza kanpaina bat zabaltzerak orduan, oso importantea da matxakatzea koloreetan eta aplikatzea gauza berean. Eta ez esatea, eske gure diseinatzaile grafikoak erabaki dau aurten morea dela tendentzia, eta morea erabiliko dugu, edo larrosa erabiliko dugu, edo berde erabiliko dugu. Ez, gure koloreak hauek dira, hauek eta beti hauek. Eta honekin batera, hau ez da, esaten dana Twitterren iritzi popular bat ez da. Nik sinisten dut komunikazioan, eta frogatu dezaket, empirikoki komunikazioak indarra duela. Baina komunikazioa indarra izateko inposatu behar da neurri baten. Hau da, jendeari, elkarteko jendeari, transmititu behar zaio, hauek direla letra tipuak, hau direla koloreak, hau direla mezuak, eta hau direla tonoa. Eta hori aldatzen baldin bagoaz, eta etengabe bakoitzak egiten baldin badu gure dauena, azkenian etxe kalte izango da. Orduen, badakit ez dela oso ohikoa olakoak esatea, baina guk oso argi dugu eta
frogatzen ari gara, leku askotara goaz, eta inkluso kooperatibekin egiten dugu lan bebai, eta askotan esaten diet, pentsatu, hau dela gauza bat, denok bat egin behar dugula. Txalupa baten goaz, eta denok egin behar dugu arraunean, norabide berean. Zuk itzen bazu bide baten eta bestean, pues, galduta gabiz. Eta gauza bera estrukturetan. Arkitektura garbia, simplea, hurbila, topaguneak asko dakionen inguruan, zenbat proiektu eramaten dituen, zenbat parkatuko estazue txampiñoi, eta bakoitzak bere aita eta bere amarena, edo bere ama eta bere amarena, edo marindu ez da. Ze pasatzen da, azkenean, jendeak ez dakiela kaosean zure diskursoa erabakitzen. Eta gainera jendeak ez ditu jasotzen diskurso bakarrak egunean, jasotzen ditugu 8.000 gauza. Orduen, zelan lortu jendea adi-adi entzutea gurea eta kasu egitea guri? Batzuetan lortzen da, baina beste batzuetan behar dana da lagundu. Eta laguntzeko oso importantea da, diskurso horiek findu. Niri personalki, baina nire lantalde, nire lankideak egiten dutena gauza askotan da, boli gorri arabili, ez? Eta jaso ditugunean gauzak, kendu. Azkenean, importantea da, gutxi esan, eta gutxi esaten dan hori, ondo esan. Eta komunikazioan, balio ez da gauza bera, digitalizazioan, sare sozialetan eta bar, gutxiago gehiago da. Hori superargi dagoen gauza bada. Orduen, zergaitik jendeak ikusten dituelako, edonon, izan lik irratia, bezala, entzuten dela irratia dutxan edo kotxean, ez? Hemen gauza bera, ez? Ikusten da sofan, edo kalean, edo dana dalakoan. Eta hurbiltzen bagara, olako horma batera, eta ikusten baldin baditugu 8.000 letra ezberdin bata bestearen ondoan, azkenien galduta geratzen gara. Hau da pixkat salbatu behar duguna. Zer egin behar da 9. gomendio bezala, edo behintzat guretzat oso gauza simplea ez dakit, baina importanteena, potenteena, erakargarriak izan. Nola? Alde batetik izan leke profesionalen laguntzekin, hau da, ni ez naiz argazkilaria. Orduen nik argazkiak egiten baldin baditut, izango dira argazki txarrak. Orduen horretarako zer egiten dut, argazkilari bat kontratatu. Izango didazue, ez dago dirurik, bueno, orduen zuek egin, baina jakin emaitza ez dela izango berdina. Baina pizkat norabide honetan bilatu behar dena da, ez dizuet esango bikaintasuna, porque zait asko gustatzen berba hori, baina txapuzarik ez egin, porque hori markaren kontra doa. Eta azkenian izan behar garela globo bat bezala. Imaginatu zuen ekitaldiak, zuen antolatzea ditu zuen kanpaina guztiak direla aulki hori bezalakoak, eta ez da garrantzitsua zer, baizik eta nola kontatzen dugun. Hau askotan gertatzen zaigu, eta gertatzen zaigu erakunde publikoekin. Ez gure dugu sekulako kanpaina egin, ez dakizen bat diru gastatu iragarkietan, eta esaten digu, baina kontatzeko zer? Zer da jendeak ikasi behar duena, hori ikustean? Orduen, hor dago gakoetako bat. Oso ondo jakin behar dugula zer nahi duguna kontatu. Eta gero, jakin bebai, aro digital honetan, jendeak zure mezuari dedikatuko dion denbora izango dela oso gutxi. Eta orduan, neurri baten lortu behar dela mezu hori laburra izatea, sintetikoa, ulergarria, positiboa, erekitzailea, hurbila. Nola? Hor dago sekretua. Hori zaila da. Baina, bueno, igual gomendio hauek aplikatuta, hurbilago egin zaizu edo, azkarragoa. Beste gauza bat honekin batera, asko eta ondo funtzionatzen duena, ikus-entzunezkoen garaian bizi gara. Bideo batek 11.000 testu baino gehiago esaten du. Eta aukerak baldin badaude olako gauzak aplikatzeko, erabili. Guk ikusten dugu komertzialki, dendari txikiak egiten ari dira olako gauzak, TikToken, Instagramen, eta lortzen ari dira komunitateak hasi, haunditu eta barrez. Eta, bueno, pizkat, 11 puntu hauek bukatu emoteko, hau,
oso garrantzitsua, txintxin diruaren hotza, ez? Nola eta zenbat gastatu. Zelan erabaki zenbat gastatu behar duzuen, publizitatean, komunikazioan. Bat, helburuak. Ez da bardina Bilbo osora heltzea, edo auzo batera heltzea. Orduen, helburuen arabera, gero, zuen kasuan ezagutzen garela, eta askok hurbila garela, gerrilla marketina. Gauzak txikiak eta eraginkorrak, baina benetan eukidaien puntxori, ez? Eta 3, jakin gauzak lortzeko inbertitu behar dela horietan. Ontsen abil adibidez, elkarte baterako abesti bat egiten, eta nik kasu horretan bolondrez egingo dut abestia, baina estudioko grabaketa soinuari ordaindu behar zaio. Baldin badator musikari bat gonbidatu ordaindu behar zaio. Orduen, azkein horretan adoie aurrekontua egokitzen eta gastua suposatzen da. Amaitzeko, bidea egin eta jakin komunikazioa ez dela holan zuzena, bizik eta da bihurgunez betetako errepide bat. Orduen, bihurgunez betetako errepidea denez, batzutan kurba itxia izango da, beste batzutan kurba irekia izango da, baina tokatuko zaizkizue horrelakoak. Eta amaitzeko, eta orain bai, 4-5 hitz askotan erabiltzen ditugunak komunikazioan. Bat, zelan lortu dezakezue zuen mezua ezberdina izan daien eta pizkat txukunagoa erakargarriagoa. Bat honegaz, pasioa. Egin gauzak honekin. Jendeak ez du erosten buruarekin, hori gezurra da. Jendeak bihotzarekin erosten du. Zuek supermerkatuera zoazie eta ez dozue inoiz erosiko buruarekin. Erosiko duzue bihotzarekin. Eta jartzen baldin behizkizuet hemen, 5 edalontzi, danak esne katilu baten beteta, inork ez dago jakingo zen markari dagokion esne marka bakoitza zein dan. Baina jartzen baldin behizkizuet marka, klik baten gotzue eta honekin erosiko duzue, sentimentalki erosiko duzue, aukeratuko duzue gauza bat edo bestea. Orden, pasioa oso importantea da. Bigarrena, honekin lotura daukena, eta askotan aipatzen duguna, da elkarlana. Komunikazioan, jende pilo bat parte hartzen dago, eta oso importantea da, eta niri tokatu zaite elkarte ezberdinetan komunikazioa gidatzea, eta beti saiatu naiz elkarlana sustatzen. Eta jendeari nire txapa hau kontatzen, baina nire taldekoak izateko, edo ni beraien taldekoak. Eta danok bat egiteko honetan. Epale, eta aquí pasatzen ari zen askor. Bale. Beste bat euken hemetik, elkarlana baino gehiago, ez tekiz apatzeakon. Bueno, galdu zait, baina buruan badeukat. Eta zeintzuk dira? Frustraziorik ez. Hau da, gauza bat egiten duzunean, jakin, funtzionalikela, eta ez duela funtzionatuko. Baina ez pauzu egiten ez du balioko zertarako. Orduen, komunikazioan oso importantea da tematzea, eta saiatzea. Eta berriro ere, ekitaldietan bezala antolatzen duzunean gauza bat, berriro ere, eta berriro ere, eta berriro ere. Baina probatuz gauza ezberdinak. Eta ez duki beldurrak gauza ezberdinak probatzeko. Komunikazioan, nik askotan, eta honetan saiatzen ez, ontsen abil proiektu berri baten, konturatu nintzelako nire alaba txikiak, telebista ikusten zutenean, edo internet bidezteko telebista ikusten zutenean, ez zutela, ez genuela lortzen euskarazko eduki erakargarririk. Orduen oin sartu naiz beste gauza batean, nahiko ipurterra naizelako, eta hasi naiz marrazki bizidunen telesail moduko bat egiten. Igual ez da ezer urtengo, baina saiatuko gara. Horrelako gauzak nire ustez dire klabe, eta zergaitik saiatu gara hori egiten, azkenean behar bat ikusi dugulako, ez? Kasu honetan da, gure liatu ditudan beste pertsona horien kasuan bebai, txikitsuek ez daukatelako marrazki bizidunik euskaraz fundamentuzkoak. Orduan esan genduen, guazen egitera olako zehoz ere, ez? Komunikazioan bardina pasatzen da. Azkenean ikusi behar duzula nun dagoen beharra eta horren bitartez lotu. Eta onaino, ez dakit beste... Eskerrik asko, Josu. Hau jakinda Iruñerrikoak gehiago itzen guzuten, jakinda karaiz bukatuko zenula.
galderan tartea zabalduko dugu, Josurentzat galderarik bali maduzue, bai hemen, bai etxean, bota, mikrofonoa pasako dizuegu, eta bestela, aurrera jarraituko dugu, baina nik uste dut nahiko argi azaldu dituzula, eta ez dagoela galderarik, eskerrik asko. Eskerrik asko. Eta ezin diogu, saio honi bukaerarik eman, etxe barruan egiten ari garenari erreparatu gabe, izan ere azken hilabeteotan topagunearen kulturtaldean ere bideratu da, saio hontan planteatzen zen hausnarketa bera. Horren baitan egindakoak eta egitekoak azaltzeko Joana Olabarria igoko da orain holtzara, Euskaltzaleen topaguneko kultur arloko arduraduna. Aurrera, Joana. Bueno, hilabetea dia hau antolatzen jardun dugula lantaldean eta hau pertsonalki eta talde moduan baina momentu berezi bada, jardunaldi amaira ematen ari garen ez. Nik bihotzez eskerrik onenak lankideeri, azkenengo hilabetetan egindaben lanarengatik, gaur jarri dauen pasioarengatik eta zaintzaren gati bebai, esker, bihotzaz eskerrak. Eta saioari amaiera emateko, dakitzu moduan Euskaltzaleen topaguneak topaldia bera urtero antolatzen dau eta gai konkretu baten inguruan kokatzen da. Kulturgintzarena erdigunean jartearena, bai da azken urte hauetan eta topagunean bertan barne run bat eukidogulako bastante konstantea. Eta nik uste dut estik berak lehen saioan aipatu dau, ez? Dala, azken hamarkada honetan nolabait disoziatu ditugula edo, ez? Euskalgintza eta kulturgintza. Eta nik ez dakizuek, baina pertsonalkin nik adibidez, olako egoera ezeroso moduan bizi izan dut hori. Ez dotelako edo ez dogulako guk ere taldean nolabait kulturgintza bera soilik programazioarekin harremantzen. Uste dugulako kulturgintza bera ekitaldi bat baina haratago doala, antzerki saio bat baina haratago doala. Orduan ez, ibilbide horretan nolabait bakoitza berea egitean ikusten gendun, horreri hobatzeko momentua zala. Eta horregatik planteatu gendun, hortengo topaldia gai honen inguruan. Zer rol, ez? Neuki aldugun Euskaltzaleok kulturgintzan, Euskal kulturgintzan. Eta erdigunean jartzen dugu baita, zer rol euki aldeben Euskaltzaleen topagunea berak, baina baita Euskara elkartek, Euskal kulturgintzaren eremuan. Zintzo izango naiz, azkenengo 15 egunetan, bi irukideren artean gaur egin beharreko aurkezpena prestatzen jardun dugu, aipatuko dugu, nun jarriko ditugu helburuak eta kataklak. Bai? Gaur, egunean zehar entzun duguna da adierazi nahi duguna. Azken urte hauetan eta hainbat bilgune eta eremuetan elkar ikusi gara, prozesuak elkarrekin egin ditugu, eta beti heldu izan gara antzerako ondorioetara. Oindala urte batzu jalgin, aipatzen gendun ikusleak, Euskarazko kulturgintzaren ikusleak falta dira, plazen dibertsifikazioa falta da, transmisioa falta da. Oin urte bete azpeikin elkar ikusi ginen, eta artikulazioari buruz hitz egiten jardun gendun. Oin aste batzuk, Donostin, transmisioa eremu formalean, gero eremu ez formalean, eta une oro ari gara, beti kontzeptu berdinak, behar berdinak eta nahi berdinak erdigunean jarten. Eta esango dut, postasunez bizi izan dut gaur goizekoa, ze azkenean olako programa bat diseinatzen duzunean jardunaldi batzutarako, ez? Zure zenetizoaz edo zure ezagutzatizoaz, baina gero ez dakitzu gauzak zela josiko dian.
Eta horregatik itxi dut alde batera aste guztian idatzi dutena. Ze uste dut gaur goizean dana josi dala. Josi da, sarreran aipatu dugunean nolabait kateatzeko beharra dakogula. Euskalgintza eta kulturgintza. Bata bestea elikatzen dauela eta bata ez dela bestea gabe, guk ulertzen dugun eremu honetan. Ibilbidean zihar gainera, ikusi dugu Elgoibarren diagnostikoan, guretako adibidez, Elgoibarko diagnostikoa aurkeztu zanean, eta lehenengo laburpena irakurri geben, gero diagnostikoa irakurri geben. Eta gero esan gendun, wow, hemen da gakoa. Osea, eta gainera bertan ateratako ondorio batzuk dira nolabait, gupe topaguneko lantaldean bertan aipatu izan ditugunak, ez? Elkar ezagutzen gara? Herri baten ari gara aktivismoan eta euskaltzaletasunean lanean eta euskal elkartean lanean, baina ezagutzen dugu gure bizilagunak egiten dabena? Ezagutzen dugu gure herriko kultur eragileek egiten dabena? Inoiz jarri gara elkarrekin, esan ez, zerbait elkarrekin egiteko aukera eukiko genduke? Ez. Ez? Sensazioa adibidez kulturgintzako eremuan azken urteetan izan da como ekintza, programa, eta batzutan ez totzagula begia jarri harremanari, sorkuntza prozesuari, ibilbideari. Uste dugu Elgoibarreko diagnostikoan bertan badauzela bestelako euskara elkarte askorentzako eta topagunerentzako ere muinak izan aldianak. Alde batetik, elkar ezagutzeko behar izana dakogula. Eta nik ulertzen dut, Josuek aipatu da ona ez, klinesaren gizartean bizi gara, eta ez, komunikazioa izan behar da, oso zehatza, hitz konkretuak, lotura barik, baina gero errealidadian, bai euskaltzaleon mugimenduan, bai kulturzaleon mugimenduan, gure eguneroko xirriak elikatzen gaituzte. Eguneroko elkarrizketek, elkar ezagutzeak, jakitiak, nun egon aldian, ez, loturak gure artean. Eta nik uste dut, aurtengo topaldian hori erdigunean jarri dugunean, hortik abiatu nahi dugula. Euskara elkarteok eta euskaltzaleon mugimenduok zerbait baldin badugu da mugimendua, herriaren ezagutza, urteetako esperientzia, badakogu zer erakutsi, baina badakogu ebeite ikasteko jarrera. Eta nik uste dut, ez da atzera pausu bat, baizik eta beste egokitze bat egin behar dugula. Eta bueltatu behar garela horretara, ez? Bueltatu behar garela elkarrekin gauzak sortzera. Eta ez soilik programatzera, baizik eta prozesuak bizitzera. Transmisioaren aipatzen zen, ez? 20 urteko gazte batek ezagutzen dau bere herrian ze gertatu dan, bere herriko kulturgintzan ze gertatu dan, euskalgintzan ze gertatu dan. Transmisio hori egiteko modu pila bat egonaldia. Baina behar bada elkarrekin lanean jartzen baldin bagara, transmisio hori modu natural baten eman alda. 20 urteko bat, 35 urteko batekin, 50 batekin, elkarrekin jartzen dugun momentuan, elkar ezagutzeko aukera ematen dugu. Eta horre elkarrizketak hasten dira, ez? Nik uste dut hor, badakogula, bapruat, ez? Lehen esan dutena, plazak, dibertsifikazioa, transmisioa, horreik egiteko modueri tentuz begiratu behar dotzagula, eta hainbat esan ari garen horri danak, ez? Ondorio hauetara heltzen garenak gure eguneroko lanera ekarri behar ditugula. Eta momentu baten, prozesu bat hasten dugunean, hasieratik pentsau prozesu hori zela egingo dugun. Uste dutelako gakoak horregon aldiala. Momentu baten aipatzezan, ez? Beharrezkoa da sortzen dugun proiektu bateri abizena jartzea. Proiektua horrela bizi baldin badugu, inok ez dako abizeni jarri beharrik. Eta gainera proiektua euskalduntasunetik eta euskaltzaletasunetik bizi baldin badugu, inork ez dako abizeni jarri beharrik. Baizik eta zalantzan ez dan jarten hizkuntz jarrera bada. Orduan, Iruñako zeparen kasuan, apunteetan jarri duten gauza bakarra izan da, ikusi, entzun, galdetu eta ikasi. Uste dut erronka oso politia bota da bela, ez? Badiru diela askotan, eta hor lurralde antolaketa ingot, baina ez? Hegoaldean danaren pro garela, eta oingonetan beste lurralde batzutatik eskumatik adelanta egiten dabitz. Eta hor asko dakogu ikasteko.
Baina idot egin bebaita kulturaren inguruko irakurketa bat. Eta da, kulturari buruz hitz egiten dugunean dakikek sarreran esan dau, ez? Badakogun anistasun hori ere antzerkia, musika, literatura, danadalakoa, eta askotan ahazten dugu nolabait egunerokoan sortzen duguna ere kultura dala. Egunerokoan gure herrigintzan sortzen duguna ere kultura dala, herri kultura dala. Hizkuntzarekiko egiten ditugun ekitaldi guzti horiek, kanpainak, ez? Euskara elkarteetatik egiten dian omintza praktikak, lagunen kanpainak, euskaraldiaren ingurukoak, danadalakoak, ez dira soilik hizkuntza ezagutza eta erabileraren inguruko ekitaldiak. Baizik eta sakon-sakonian badau herri kultura bat. Eta hor tartean sortzen dira hartu emanak. Eta nik uste dut horreri atentzioz begiratu beharko zagula hurrengo urteeri begira. Guk zer dakogun eskaintzeko euskaltzaleen topaguneak. Bueno, nik uste dut alde batetik zer ikusi, zer ikasi eta hori dala zer eskaini alduguna topagunearen aldetik. Ulertzen dugu bebaita askotan gure egunerokoan da gure txikitasunean aritzen garenean, ez? Ingurura begiratzeko aukera askorik ez dugula izaten. Eta nik uste dut topagunea bai izan beharko litzatekela hori, ez? Ingurura begiratu eta zerbait erdigunera ekarteko gaitasuna eduki aldaben erakunde bat. Eta hori izango dela, gure erronka eskuartean eduki alditugun hainbat proiekturen bidez, kultura errota moduko proiektuak, edo ikusentzunezkoen munduan laburbira moduko proiektuekin. Azkenengo urteetan egia da gehiago zabalkundeari jarri dotzagula begia, ez? Eta horretan jardun dugula gure proiektuetan eta, baina bai dauela hausnarketa bat nolabait proiektu horreik eraman behar ditugula egunerokotasunaren dinamika txiki horietara. Txikitasunaren aldarria. Askotan proiektuak antolatzen dianean, hiriburu bat eta zenbaki handiak eta parte hartzaile asko eta danalakoa, baina gero bakoitza bere etxera heltzen da eta erdi hutsik heltzen da. Igual horreri jarri behar dotzagula atentzio gehiago. Artasiakoek jarri dabe bitartekaritzaren kontzeptua mahai gainean. Horregatik, buruan eduki ditugun hainbat gai, nik uste dut gaurko ponentziak fansareila josten, ez? Eta aipatzen zan, nolabait, erreferentziak, ez? Zubilana egingo daben jendea. Nik uste dut bitartekari rola eta jarrera hartzea, bai dala lan egiteko modu bat. Euskara mugimendua, Euskara elkarteetako langileok, edo militanteak, edo euskaltzaleen topaguneko kideok edo, zerbait eukia baldin modu, lehen esan dutena da, errealidadean ezagutza hori. Eta hor egin aldugu zubilana, hor egin alditugu loturak. Eta hortik sortu aldia egitasmo berriak edo... Eta nik uste dut bitartekaritzarena justo hori dala, ez? Kulturgintzaren eremuan, aipatzen zen, artista, ikuslea, ekipamendua, eta nola mugitu danak, elkarrekin ibilbide bat egiteko. Orduan, gure ustez hori, bai da lan jarrera bat, edo lan egiteko modu bat, oso baliagarria egin altsakula nolabait euskal kulturgintzan, euskaltzaleok hartu aldugun jarrera moduan. Eta gero, apurat bukatzeko, kanpora begira jartze horretan, gaurkoan saiatu garena da, alde batetik adibide batzuk ekartzen, edo esperientzia guretako aberasgarri batzuk ekartzen, da beste alde batetik baliabide batzuk eskaintzen, ez? Euki dugu Elgoibarko prozesua, euki dugu Iruñerriko zepa, beste alde bitartekaritza eta komunikazio estrategiak edo nola egin, baina txundituta bizidot nik adibidez, azkenengo urte hauetan eta Euskal Herriko beste hainbat eremutan eta disiplina konkretu batzutan egiten ari dian ibilbideak. Eta hor, gonbita egitea bebaita, euskaltzaleen mugimenduan ari dan jendeari eta kulturgintzako eremuan ari dian jendeari praktika on guzti horiek begiratzia, ez? Iparraldera joaten baldin bagara adibidez, azken urte honetan ikusentzunezkoen ibilbidean izugarrizko lana egin dabe. Kanaldude sortzen dabe, Gaztinbeltza produktora sortzen dabe, oin zukugailua sortzen dabe, eta danadako logika bat, ze elkarre elikatzen dira. Ulertzen, helburu konkretu badakoi, euskarazko sinemagintza. Eta nolabait, bakoitzak elkarrekin elkarre elikatzen dira, ez? Edo antzerki egintzak eginda benibilbide azken urte hauetan. Antzerki egintzak
lehen nolabait formato konkretuetan, areto konkretuetan, modu konkretuetan antzerkia erakusten zan moduan, azkenengo urte honetan begiratzen baldin badugu zei bilbide egin daben, antzerkia literaturara eraman dabe, ganbila bildumaren bidez, antzerki formatuen diversifikazio bat ematen da, eta hor nolabait hasieran aipatzen genitun plazak, ez? Ja plazak ez dira soilik aretoak, ez da bakarri Bilborrok. Osea, nolabait plaza bihurtzen da, kalea, bihurtzen da ikastetxea, bihurtzen da herriko beste hainbat espazio. Eta nik uste dut kulturgintzan ari garenok nolabait bai somatzen dugula, askotan nahi dugula edo eskatzen dugula nolabait ikuslea kulturara gerturatzea, ez? Baina behar bada beste ibilbide be egin behar dugula. Orduan, labur bilduz gaurko eguna, ne aldetik gu genitun hainbat erreflexio, gaur egun guztian zehar atera dira. Orduan, bueno, alde horretatik postasuna, uste dutelako, asmatu dala, nolabait gaurko jardunaren helburuetan eta galderari erantzunez, ez? Zein da euskaltzaleon rola kulturgintzan. Bat, bi ibilbideak bateratzeko garaia heldu da. Elkar elikatzeko garaia heldu da. Eta gauza bat ez ulertu bestea barik. Bai? Eta euskalgintzan egiten ditugun hainbat ekitaldietan ere kulturaren kontzeptua uneoro konstiente izatearen garrantziaz. Beste alde batetik, uste dut, txikitasunaren aldarria ere egin behar dugula. Ze behar bada, Iruinkokok edo, ez? Ez dau kriston kanpaina egin, edo kriston dirutza gazteu, edo danadalakoa, baina inguruan dano dakigu zerbait gertatzen ari dela. Ez? Eta hor nik uste dut badauela mezua egiteko moduaren eta hainbat konturen garrantzia. Orduan, txikitasun hori, nolabait balorean jarri behar dugula, eta bueno, horreri ere garrantzia emun bixauela, ez? Beste alde batetik, transmisioaren aipatzen gendunean, askotan, kulturgintzaren eremuan, ikusleen bila ari gara. Eta behar bada, igual hartasikoa planteatzen eremuan, nolabait ikusleak kulturgile bilakatu alditugu. Prozesuetan integratu alditugu, bai? Hor, gertukotasun horiek sortzen. Nik uste dut, igurtzi horiek diala euskalgintzaren eremuan edo euskal kulturgintzaren eremuan, etorkizunera begira, eramango gaituztenak, biak elkarrelikatzera, eta gainera bieri ibilbide oparo bat ematera. Eta bukaera emateko, hoxe, nire aldetik, euskaltzalen topagunetik egia esan, hausnarketa une oroko baten egon gara azken urteetan, baina apustua da bi norabidearek, honeik begirada berdinarekin lantzen hasi behar garela. Uste dutela euskaltzaleok hainbat ezagutza, baliabide eta ibilbideko esperientzia dakogula oso baliagarriak izan aldia laurrengo urteari begira, eta gure aldetik, nolabait topagunearen aldetik, ditugun baliabideak, ditugun sareak, ditugun hartu emanak, ditugun ezagutzak, nolabait danon eskura jartzen ditugula, ibilbide horretan edozein proiektutan sartu nahi daben edonorentzako. Eta hoxe, eskerrik asko gorko egunatik, bertaratziatik, baita etxetik zauzien dan hori, eta igual ja egunari agurra emateko edo, gura aldimozue galderarik, edo aipamenik, edo... Hoxe, eskerrik asko, Joana, txalo bero bat, Joanantzako. Eta ezakit galderarik baduzuen, etxekoek ere baldin baduzue, anatzean galdera bat badu. Bai, gauzatxo bat eskertu, antolatu izanagatik, eta zein dan euskaltzaloen rola kulturgintzan, galdera hona da, nik euskaltzala bezala rola ez daki, baina kezka bat badut kulturgintzan. Eta auzo honi dagokio, eta lagun batek, herritik ona bizitzera etorri zenak, aipatu zidana. Eta kezkaz bizi dut aipatu zidanetik. Berazko fijatzen zen, auzo honetan, San Franciscon, zeuden kartel guztietan. Denetan. Eta ite zituen bere kalkuluak. Eta euskera lotzen zuen soilik gauza ofizialekin. Hau da, ofizialtasun aldarrikatzen du Euskal Herri osoan,
baina bilakatzen ari gara hizkuntza ofizial bat. Ofizialen hizkuntza. Oda, instituzioak, elebidun, legez dagoen elebidun bategatik, eta oso gauza gutxi. Kafe Antzokia, eta gero ezker abertzalearen inguruko kartelak. Eta besterik ez. Orduan, nik kezka hori badut, da, euskera zer izango den Euskal Herritarrentzat, oroar, 2-3 milioi horientzat. Eta nik adibidez gaur hemen, Bilboko kulturgileak bota ditut faltan. Kafe Antzokia, Bira, Kalderapeko, euskera elkarteen inguruan egon daitekeen dinamika apurrak, horiek euskerazkoak, baina eske gero Bilbon badaude, euskerazkoak ez diren kulturgintza handiak. Ofizialak batzuk, Euskalduna, Guggenheim, museoak, San Mamés, euskaratik izan beharko lirateken diruetatik jasotzen dutenak edo kudeatzen dituztenak, eta gero gaur bertan euskarazko aldizkari batek Basaurin aipatu du Mazkul ere Basaurin ingo dela. Hau da, gero dauzkagu kulturaren marrazoak. Eta kontestua ez dugu ikusi nahi, ez dugu aztertu nahi, ez dugu erradikalak izan nahi, feminismoa bai bada erradikala, baina kulturgintza behar bada ez da komeni. BDK Life batek zer suposatu duen musikagintzaren esparruan, hau da, soilik biznesa dirua helburu duen egitasmo erraldoi bat, 5 milioi euro jasotzen dituena laguntza publikoetatik, 5 milioi euro, laguntza publikoetatik, baina generatzen du hotela, bestea, generatzen du la de Dios. Eta orain daukagu Mazkul, Basaurira. BBK Lifeko enpresako kideak azarratu ziren, eta hor dabiltza euren norgehiagoka, zeinek talde potenteagoak ekarri. Eta hori da daukagun ingurua kulturgintzan, daukagu Guggenheim, daukagu bestea, eta gaur kezka horrekin hau da, aztertu du ze ondo ari garen gu Iruñean, bestean, baina kontestua nik uste aztertu behar dela, testu ingurua ezin da inoiz albo batera utzi. Eta Bilbon, hemen 100 metrotara dauzkagu 80 hizkuntza. 80, hizkuntza bizi, egun hitz egiten direnak, horietako bat da euskera. Eta igual bada hizkuntza guretzat politena eta ederrena eta munduko egiten gaituena, baina nik uste testuingurari gehiago erreparatu beharko geniokela. Bestela, beldur naiz euskal kulturgintza izango den euskal sukaldaritza bezala. Izar batzuk eta gero etxean fast food. Galdera bat baino erreflexio bat, ez? Nik pertsonalki, eta hoia, baina bai uste dut bebaita kontestu horretan sartzen baldin bagara, azterketa are eta globalagoa dela, ze horrari gara industria, merkatua, izena, zenbakiak, handikeri, txikikeri, eta beste hainbat gaietan sartzea izango litzatekela. Baina, aportazio ona. Ni Giputxoa naiz, eta urteak daroatzat Bizkaian biziken. Eta adibidez hizkuntzaren eremuan eta nik neuk, azken urteetan adibidez Bilbo eta Bilbo inguruan eta sortzen dian oin lau bira edo antolatu dabe baita Aldezarrean antzerkia lau eragile ezberdinekin batera, euskal antzerkia kaleratzeko. Nik uste dut kalea dakonak badako lanun eragin. Da gero, areto handia dituztena, areto handia dituzte baina. Beste galderarik Joanarentzat? Ez, eskerrik asko Joana, holaxe utziko dugu. Zuei, eskerrik asko. Eta iritsi gara, bukaerara, bukaera emateko kikeri, esango jot igotzeko. Asebetetze inkesta bana bidali zaizue, emailez, aldu zuenean erantzuteko, 5 minutuko kontu izaten da, hori ere biskor egiteko, eta bukaeran argazki bat aterako dugu, baina kike zurea da hitza. Bueno, bukaerara iritsita, buruan euskan gauza batzu Joanak ere aurreratu ditu, baina hasieran esan dut, segurazki aterako ginela ekarri ditugunak baino galdera gehiagorekin, baina agian baita ideia
edo errezetaren batekin ere bai, ez? Eta uste dut hortik ere izan dugula. Nik behintzat apunte batzuk hartu ditut, bai topaguneko lehendakari bezala, baina baita Galtzaundiko parteide bezala. Eta iruditu zait, Elgoibartik, Gorkak eta Imanolek oso idea sugerente batzuk eskaini dizkigutela, kulturgintza eta euskalgintza gure eguneroko lanean elkartetan eta nola uztartu, inpresioa dut sorrera momentuan euskal elkartetan hori lotuagoa zegoela, azken bola honetan hori behar bada gehiago difuminatu dela, eta horri bi buelta eman behar dizkegula. Euskaldun izan nahi nola sustatu, hori da egunero daukagun galdera, eta ahalduntze eskolen beharrare, aipatu du Imanolek, uste dut horren inguruan, ahalduntzearen inguruan, buelta asko eman ditugula azkenengo bola honetan, eta ahalduntze eskola bat ere, aipatu du Iñakik, dantza taldea, eta uste dut bide horretatik, Joanak ere heldu dio, kontu honi, eta uste dut ahalduntze eskola sortu beharko genituzkela, baino egiten ditugun ia praktika orotan, eta hori oso aintzat hartu behar dugula. Egiten dugun horretan ere, transmisioa, hausnarketa, ahalduntzea, lantzea, ez? Andreaketan egin duten planteamenduak, nik uste sugerentzia handiak dituela, ohiko kultur ekitaldi bakanak antolatzetik, hoiei beste ikuspegi bat eranzte bidean. Eta hori Euskara Elkarte ontzat ere uste dut, badala sugerentzia handikoa. Alegia, antolatzen dugun hori nola lortu kulturgile gehiago sortzea ikusle horietatik, nola lortu kulturgileak ere implikatzea hizkuntza normalizazio prozesuetan ere, horretan ari baikara. Bueno, hortik badago, zer ikasia eta zer aterea. Saiatuko gara, Iruñera joaten, Otsailaren 27an, eta bueno, ni uste Jonek eta Iñakik ekialdeko zepatik ekarri diguten aire fresko horretatik, nik behar bada gauza batekin gelditu naiz eta iruditzen zait oso aplikagarria beste leku eta ekintza askotan. Eta gero Josuk ere pasioa aipatu du, eta uste dut baduela hortik. Mundua, ez mundua aldatu nahi dugu, baina lortu behar ditugu espazioak, denborak eta guneak, nun sentitu behar dugun mundua aldatu zaigula. Nik oso garbi daukat hori bizi izan nuela, eta askotan aipatu dut, Abeigarko Euskal Udalekuetan. Han bizi izan espanu, bestela inoiz bizi ez nuen zerbait, gaur egun ez nitzateke hemen egongo. Uste dut, elkartetatik, topagunetik, hori ere sortu, eraiki eta eskaini behar dugula. Eta hor, Jonek oso ondo esan duen bezala, dirua ez da problema. Agian dirua da problema batzuetan. Hori ere horrela da. Eta uste dut, Josu gero, praktikara eramateko komunikazio aldetik, Euskal Elkartetatik oso aintzat hartu behar ditugun hainbat ideare eskaini dizkigula. Eta Joanak errepaso orokorra eman du, eta etxean ditugun ilusio, kezka, erronken eta egitekoen, eta egiten ari garenen, laburpen polita ere egin du. Beraz, bueno, nik uste dut, idea, etxeko lan, galdera, eta proposamen iradokitzaile asko ere jaso ditugula. Beraz, mila esker, parte hartu zuen guztioi, hitz egin duzuen hoi, egon zareten hoi, antz zaudeten hoi, eta baukagu entretenimendua puxka baterako. Eta zita ere bai. Iruñan, 27an, ez? Nik ala ere... Kafea zuen kontu. Vale. Kike, aprobetxatu nahi dut, hemen gaudela, aspaldiko partez. Eta, bueno, hemen gauza asko atera dira, nire hausnarketa propia, hola, botako izuete. Kulturgintza, euskalgintza, baina bada bereziki azken boladan kezkatzen hauen kontu bat, eta da sexua, jendeak ez duela larruiri jotzen, hoi aspalditik bakigu, baina euskeraz ez duela larrua jotzen. Eta ez batzuk hasten dira, eta si dame esateu, eta ez da, ber, zu hau bizi zinen, orduan ez badezu euskeraz larruako behar, jarri belarri prest, ez pixkat, eta hor topaguneak ere eragin beharko lukela, ez dakit urrengo topaldiko gaia izan liteken, topaldi, edo txortaldi, edo zerbait antolatu, baina nik herri hau galdetzen dut. Non dago Kike Amonarriz larrua jotzen dugunean? Ez dakit teknikari bana jarri behar duzuen probintziako, edo, bueno,
hoi da galdetzen dut eta esan dut, bueno, aspaldiko partez aurrez aurre, aurpegira galdetuko jot, lotxik gabe. Telebistan, bai. Orduan, hoxe galdetu nahi nizuen, beste gabe, Bueno, pentsatu? Erantzuna urrengo topaldian. Urrengo topaldian. Eskerrik asko, argazkitxo bat aterako dugu, oholtzatik, gaurko eguna borobiltzeko. Etorri zeaten guztiai, eskerrik asko, topagunai eskerrik asko aukera hau emategatik, aurkezpen saio hau egiteagatik, eta urrengo urtera arte. Eta eskerrik asko zuri, Mirari. Eskerrik asko. Ondo bizi, zaindu, eta izan kulturgile eta izan euskaltzale. Eutxe horri.